Aiama. Egunon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Donostian gara, Kontxako egun handia, heldu da zaleei begira jarrita ere, azkar asko antzematen da. Gaurkoak piztu duen ikusmina, interesa izugarria baita. Bai emakumeen lehian, 2 segundu eta 7 segundu gizonezkoen lehian. Eta gainera gizonezkoen banderaren bila, 3 arraun elkarte izango ditugu gaurko honetan. Eguraldiare aparta eta itsasoaren baldintzak nahiko egokiak. Askoz gehiago ezin dugu eskatu, Ibon Gaztañazpi egunon. Baita zuera, Mikel. Tankera bikaina du, gaurko egun honek. Zena da zuen esatea. Dagoeneko 3 bat aldiz jarri zaizkit gaur olioi purdiak, hau festa bada, nik bitan unkitu naiz, ez dago gehiago eskatzerik. Donostiako bandera Kontxako estropa da, 127. edizioa, eta urteko egun handiena eta lehenbiziko arrauntzale honetan niretzat behintzat bai, 2 bandera irabazteko 5 traineru, berriro ere zaleak, eguraldi bikaina, gero xehetuko ditugu eguraldiak, kaleak, aurre eta bestea, baina iruditzen zait, hemen bizitzen ari garena, zaleak ikustea, hainbeste kolore olako itsasoa, esaten dizut. Unkituta, gora arrauna esaten duzu bukaeran, nik aur hasieran izango nuke, hemen egotea benetan, pozgarria eta bizirik egotea hau bizitzen benetan privilegio hutsa da. Zalantzarik gabe, portualdetik huelta bat eman, giro zoragarria. Goruntz joan paseo berrira, itsasoari eta baldintzei tankera hartzeko, han ere nortasun berezia duen estropada honek mugitzen duen guztia. Izugarri. Bueno, badakizu saioa luzea dugula, osteko hausnarketa ere bai, Jon Valentziaga lankidearen eskutik, eta taldekideak prest dira horretarako ere. Egunon, Jon, zer moduz, nolako gorputzaldiak ekarri dugu, gaurko egun handirako? Egunon, Mikel, egunon, Ibon, guk ere bat esango dugu, olioi purdiek guri ere, Ibonek esan da bezala, baita, eta guk ere diogu, gaur ere hemen ondoan, aurreko igandean bezala, Irati Larrañaga izango dugulako, Irati egunon? Egunon. Egun berezia da gaurkoa, Bai. Eta nabari da. Oso berezia, azkenen hemen jai gartzen da, tentsio berezi bat, eta esatezu bezala nabari da. Hori da, Irati Larrañaga aurreko igandean ere aurkeztu genuen, baina Tolosara da beraz, Tolosaldean bakarrik ez Zumaialdean, San Juanen ere bai, noski Donostiaran ere arraunen aditutakoa da, eta, gaur lagunduko digu. Zuzeuk esan dago hausnarketa horretan, Mikel, gaur Irati Larrañagare lagun izango dugu, Ibon ere hemen espero dugu, eta Ibon bakarrik ez, protagonistak ere, etorri ala elkarrezetatzen saiatuko gara. Baina lehenik eta behin protagonista nagusiak hortxe dituzue, eta, dudaizpirik gabe, emanaldia da hemen garrantzitsuena, eta berriz ere zuena daitza gu geroxeago ordu bat eta 4 inguru horretan itzuliko gara. Gero arte lankideok. Ederki bikote, eskerrik asko, eta bagoaz kai aldera. Kaian Xabir Andueza dugu, zalaparta ederra izango da, tentsioa ere bai, egon ezina, eta kirolarin aldetik lehiari ekiteko gogo izugarria. Hortxe lasaitzen direlako gauzak, bestelako tentsioak eta handia dira, baina behin uretan hasi eskero eman gauzak asko aldatzen dira. Hortxe, konzentrazio osoarekin jardun beharra dago, Donostiako bandera dagoelako jokoan. Xabier Andueza, egunon, zer moduz? Egunon, Mikel, Ibon eta Euskal Telebistako ikusentzule guztiei egunon, zuk aipatu duzulen, Mikel, ikusmina ikaragarria eta azken prestaketa hauetan ere nabaritzen da. Oraintxe Oriokoak ontzia uretaratzen ikusten ditugu hor, nire ondoan Donostiarrakoak azken prestaketak egiten, ikustekoa gainera ez, nolako mimoz zaintzen duten untzia nolari diren garbitzen dena prestatzen, eta pixka bat beraxeago, Hondarribikoa, beraz hemen banderako 2 hautagaiak, Bermeoren atzetik 2 hautagaiak hementxe gertu dituguak azken prestaketak egiten, eta aipatu nahi nuke gaur jendetza bildu dela hemen, arranpa honetan, azken 2 urtekin pandemia garaiko edizioiekin alderatuta noski jende gehiago, baina joan zen igandekoarekin alderatuta ere nabaritzen da, jendetza dabilela giro zoragarria, hemen txarangak ikusi ditugu, arraunek ekarri du bere txaranga eta Damorrako doinuak ere entzun ditugu, Oriokoak ere musikarekin giroa zoragarria. Ederki, Xabier, eta kirolariekin lehia amaitu bezain askar, Sara Gandara lankidea izango dugu. Egunon, Sara, zer modu zure ontzitxoan aurrera?
Egunon, Mikel Ibon eta Euskal Telebistako ikusentzule, bai, uretan izango dugu beste harretagune nagusietako bat, eta kirolariekin hitz egiteko aukera izango dugu beti bezala. Dagoeneko uretan gaude, ikusten ari zareten bezala, uretan ere bai, nesken lehen txandako ontziak daude, beroketa ariketak egiten, antolakuntzako ontziak ere bai, eta hori ez gain, hainbat eta hainbat ontzi ere bai, zaleak dituztenak eta zaleak hortxe izango dira, euren traineruak animatzen gogotik. Eta uretan, beti bezala, trafiko handia izango da, saiatuko gara zeuen ganatzen alik eta lasterren zer gertatzen den uretan, helikopteroa ere prest dugu, eta dagoeneko dana dago prest, jardunaldi erabakigarri honi ekiteko. Ura, itsasoa oso bare dago, gaur protagonista nagusia ere beroa izango da, guztiak gogotik jotzen duelako dagoeneko, eta ikusiko dugu, gaurko lehiak zer ematen duen, baina gu hementxe izango gara, gure ikusentzulei, zer gertatzen den behar bezala kontatzeko prest, Mikel. Ederki, bai Sara, aldez aurretik grabatutako elkarrizketatxoen txanda dugu, bai. Hori da, protagonistekin uretan izango gara, baina aldez aurretik ere, goizean goiz, jakin nahi izan dugu, nola dauden eta ze aldarterekin uretaratuko diren gaurko egun haundi honetan. Bueno, la charla todavía no la hemos hecho, pero sí que es verdad que están motivadas, están con muchas ganas, se les ve muy tensas, pero muy concentradas, ¿no? A la vez. Y yo creo que el equipo, pues bueno, va a dar lo que tiene, y si da lo que tiene, pues ahí estaremos. Ufa, pues la llave, estaba comentando hace poco con Abel, la llave está un poquito en respetar lo que somos, en respetar nuestra remada. Y si cumplimos con el guión de cómo sabemos remar y marcar bien los sitios, nuestros sitios, yo creo que ahí va a estar, ¿no?, la clave. Bueno, gustora sensazioarekin gaude, ez? Eta, bueno, bi segundu gatzak paren hori, pues, bueno, prest gaudela buelta mateko eta hortan atako batzuk. Estropa honen inte balima unekua, pues, aukera izango txugu, ez balima gure uneku intzen, eta beha bai, pues, behantzako izango da, ez? Baina, bueno, nire borrokatzeko prest gaudela, taldeak eta hobeto dijoela, unetik egunea, ez durra dirunez, baina temporada bukatzea sensazio gobiokin bukatzen egia hasi ginen minutu, baina, bueno, gauzakola gertatzen dira, eta oso animatzu, ez? Eta nire uste buelta matzeko prest gaudela. Bueno, están animadas. En principio, bueno, a ver, después de la temporada que hemos hecho y llegar hasta este punto en el que nos hemos metido el Euskotren, en la tanda honor de la Concha, la verdad es que satisfechas con el trabajo que hemos hecho. Bueno. Eta bien bitartean, arrapalan ontziak ia dendenak, berotzeko lanak egiteko garaia heldu da, eta hortxe dituzue, oriotarrak, zaleen txalo artean. Xabir Andueza, baten bat faltalda oraindik edo baditugu dena jadanik uretan. Jendea bai, jendea badugu, bazter guztietan, seguru gure lankideare hortzik ibiliko dela. Bai, Mikel. Bai. Ezaten izunea jadanik dendenak uretan ditugun berotzeko lanak egiten, emakume eta gizon, edo baindikan horrezko txandako gizonak hortxe ibiliko dira, ez? Bai, emakume guztiak aspaldi xamar, ja, uretan daude, baina oraindik arranpa honetan Hondarribiako untzia ikusten dugu, Mikel Orbaina hona hemen dabil, alde batera eta bestera, eta Torrekua bigarrena, Donostiarraren untziare, azken prestaketak egiten ari dira, beraz, bi hauek behintzat hemen daude oraindik. Lehorreko lanean oraindik, haiek 12 erditan izango dute estropada Ibon, beraz, ulergarria. Izan ere, bero honekin eta dena neurtu behar da ondo. Berotu ondo bai, baina gehiegi ez. Gehiegi ez. Eta eguzkitan kiskali ere ez. Dena dago, taimin bat ere bai, alegia ordutegia, zenbat edan, noiz jan azkeneko mokadutxoa eta bar, eta gaurko egunarekin benetan izaten da ikusgarria eta ikusteko modukoa, errespetoz noski, estropalariaren gana horbildu, eta ze arpegi daukate, ze tentsio daukate. Agora dezagun hau festa bat bai, baina eliteko kirolare bai baita. Hemen dituzue, Cabo da Cruzeko emakumeak, gizonezkoak 8garrenak izan ziren, da txartelik gabe geratu ziren, eta hor dago Galiziako ordezkaritza emakumeen mailan, bai Cabo eta bai txapela. Eta guazen orain Ibon Gaztainazpi, datu tekniko guztiekin, batimetria eta beste zehaztasun.
Hauxe ba, Mikel, Donostiako estropada eremuaren batimetria dagoeneko ederki ezagutzen duguna. Barruko balizetan, gaur bezalako egunetan, metro pasatxoko ondoa kanpoan, 17 metro hortxe, Pantxa inguru horretan, Akuarion eta Uarte artean 15 metro erdian, 5 metro 0 kalean eta Bakarra Uartearen azpikalde horretan, eta puntu esanguratsua Pantxa inguruan, 5. kaleak 6 metro, eta 0 kale inguruan berriz, sakonera diferentzia handia. 21 metro. Olatuak nola sartzen diren? Eta gaur 0,8 metroko batazbesteko olatuak espero ditugu. Ekarrialderekin handiagoak. Zikinunea, kaosgunea, hor urgul inguruan eta badian abanikoarena egingo duena. Kanpoko balizetan emakumeek 0,7 metroko batazbesteko olatuak eta argi Uarte inguruan olatu horiek beti ere 4. 5. kale inguru horretan gehiago arrotuko baitira. Eta gainera, Ibon, emakumeak itxasberarekin. Itxasbera handi honekin gainera. Metrordi pasatxo barruan eta beste kontu oso garrantzitsua, hortxe ikusi dugun gezi hori, vektore hori, gaur, mendebaldetik ekialderantz. Une honetan, haizea nola sartzen den, ego ekialdetik. Gero normalean aldatu edo da, hori da, marea aldaketarekin ekialderantz, baina honek zer esan nahi duen? Haizea nahiko modu berdinean, homogeneoan sartuko dela 4 kale horietan. Hemen irudia, adierazten diguna haizearen nondi norakoa, eta azter dezagun orain nolako eragina izango duen arraun elkarteentzat eta traineruentzat. Ego haize honekin, gaur pixka bat zuzenago sartuko da, ez horrela adierazten dugun moduan, baina joaneko luzeetan azkar joango dira, behar bada 3. eta 4. kaleak gutxiago bultzatuko ditu, eta hause garrantzitsua. Poparean, lehenbiziko eta 2. kaleak ez dute izango nolabete babesik, eta 4. izan dezake beti ere mendebalde puntu horrekin jotzen badu. Baina gogora dezagun, haizea, ego haize honek gaur ekialdeko ukitua duela. Bueno, bestetik esan dugu, 11:49 minututan izango dugula itxasbera, eta aipagarria gau koefizientea. Koefiziente oso altuak ditugula, 102koa. Mikel, denboraldi osoko handienak. Aspalditik bagenekin, eta honek esan nahi du, urak buelta hartzen duenean, 11 minutu gutxian, teorikoki, urak hor gauzak gertatuko direla, eta korronteak gaur zeresan handia izango du. Bueno, eta bestetik urraren sarrera eta irteera, hau ere berrikuntza bezala azpimarratu behar dugu, Ibon. Hori da, ura behera datorrenean, eta emakume jokatzen dutenean hause gertatuko da, nola sartzen den ura igeldo eta uartaren artean, eta badia erditik ateratzen da, zurrunbilo handiena, baina 4. 5. kale inguru horretan, erresola kontrako zurrunbilo bat egiten du, eta hor gauzak aldatu ditu. Bueno, balizak hortxe dituzue, eta sosketak emandako ere, kontatu behar dizuegu, irudiak ere berehala izango dituzue pantainetan. Emakumeen kontsolazio txandan, lehen kaletik Kabo, 2. Tolosaldea, 3. Txapela, 4. Ibaika. Horrela siarituko dira, estropada eremua nahiko garbi ikus dezakegu, eta hortxe, Txapelako ordezkaria, bere molatxoak ateratzera gogoratu, bakoitzak ez duela bere ateratzen, baizik klub baten izena, eta klub horrek erabili behar izango duen kalea. Eta gero, horrezko txandari begira, lehen kaletik Orio, 2. Donostiarra, 3. Arraulagunak, 4. Hondarribi. Hori da, emakumeen lehiari dagokionez, gaur kale sosketak eman duena. Eta gogoratu, bestetik, azken urteetako datuak ere, nolakoak izan ditugun, San Juango Tolosaldean agintaldi bikainaren ostean, 5 garaipen bata bestearen atzetik, Orio izan zen nagusi 2019 eta joan zen demoraldian, Donostia Arraunlagunak. Ea gaurko honetan zer gertatzen den. Palmaresari dagokionez, Galiziarrai lehen 5 garaipenak lortu zituzten, selekzio bezala lehen 3 eta Rias Baixas elkartearen izenean urrengo 2, San Juanek 5, aipatu bezala, Oriok 2 ditu palmaresean, Zumaiak 1 eta Arraunlagunakek 1. Hortxe dituzue egibistan azken urteetako datuak, eta, bueno, hemen argi dagoena da, urtea joan da urtea etorri, Galiziarren hasierako agintaldiaren ostean orain Gipuzkoarrak direla
nagusi Ibon. Hori itzaltzen ari dela eta gainera Galiziako egoera zen den ikusten badirudi hurrengo urteetan nolax izango dela, eta hemen garbi ari gara ikusten, begira, hor nola olatuak ere nola sartzen diren lehenbiziko kaletik laugarren gora bezala, haize olatuak, Bueno, aipatuko bestaldera, baina oso esanguratsu ere dituz. Bestetik, seguru dena dituzuela gogoan, baina lehen jardunaldiko datuak hauexek eta irudiak ere alba da, hortxe dira, prest. Ze gertatu zen lehen jardunaldian? Lehen jardunaldian Oriok lortu zuela denborarik onena, 50-57 eta 50-12 denbora, eta Arraun Lagunakek 2 segundo eta 16 eunen gehiago erabili zituen. Bi hauen artean dago lehia, bai, baina aipagarria da baita ere, Hondarribia Oroesko txandan izango dela, eta lehen jardunaldian 3. korona lortu eta gero, eta Donostiako beste trainerua, Donostiarra ere, hortxe izango da. 13 segundutan dira, Ibon, emakumeen Oroesko txandan arituko direnak, eta hurbil Tolosaldea, 15era. Tolosaldearen helburua argi dago gaur, kontsolazio txanda irabaztea, eta Oroesko txandako baten bat gainditzea izango da. Nola ere bileia bat nagusia, bandera irabazteko, Orio eta Arraun Lagunaken artean, baina 3. posturako 2 segundo pasatxoan Hondarribia, Donostiarra eta Tolosaldea. Podiumeko 3. lekua, eta hori ere, Mikel, Donostiako bandera batean, iruditzen zait ez dela hauntzaren gauerdiko ez dula. Dudari gabe, sariak ere, gogoratu, orekatu zituela Donostiako udalak, eta garailarentzat, bai emakume eta gizonen mailan, 25.000 euro dira, bigarrenarentzat 15.000, hirugarrenak 12.000 eta 500, laugarrenarentzat 9.000 eta 200. Patipat, emakumeek horrelako sariak denboraldian zehar, noski... Ez dituzte izaten, eta gero batetik bestera dirutan ere diferentzia handia, ez da Oria bakarrik eta bandera, 25-etik 15-era. Badira Donostia, Zarauzko Ikurriña, eta gero sariak beste maila palagoan ere bai. Bueno, datu guzti hauek eskaini eta gero, eskifaiak aurkezteko garai ere, badugu Ibon, lehen kaletik arituko da Kabo, Galiziako txapelduna, Galiziako talderik indartsuena, hementxe dugu, eta Cabo da Cruz Javier Lago prestatzen dutelarik, ikusi duzu bien bitartean txapelakoen horrua, eta Cabon Nikole Maroño dugu patroi lanetarako, eta oso posik Donostira heldu, eta kotxea aparkatu, bulebarrera pasa, eta entzun du da lehenengo gauza, horru bizian, lehiatilak irekita, kuadrilla hau, pos-posiz etorren. Hauentzat festa bada, hemen egotea bakarrik, eta beno, gogora dezagun, Ibaikarekiko 2 segundu eskaseko desabantaila bat duela, eta hauen gaurko helburua nabarmen, Ibaikarik oskegin eta 6. leku hori eskuratzea dela. Cabo da Cruz, Galiziako ligan garaile, txapelaren aurretik, eta ea gaur nola moldatzen dira. Hemen Tolosaldea maila honean aritu da Euskotren Ligan, bere kategoria hori babestu egin beharko du gero, eta ea gaurko honetan nola moldatzen diren. Hori da, gaur aldaketa egin du, pasaden astean patrontzan Barriuso aritu zen. Aldaketa gehiago ere, bai, Amundarain gaztea berriz, demoraldian zehar bikain ibili dena. Eta helburu handi badu, Tolosaldeak. Tolosaldeak ikusirik gainera txapelak hartutako erabakia uko egin diola Euskoten Liga parte hartzeari, eta Galiziak horrela adostuta 2 ordezkari izan behar dituenez, Galiziako laugarrena tiran playoffean aritu gabe zuzenean izango da goian. Eta horrek nahastu ditu eta piztu ditu arraunzale asko, eta batipat ikusirik guretan hemen maila oso apalean ibili diren. Bueno, hemen Ibaika, Iñaki Mendizabal prestatzaile, eta Inge Ugarte, hemen ere aldaketatua dago, gaur. Beste aldaketa batzuk ere badira, besteak beste horre mantzego ikusi dugu, baina hauentzat ere gaurko testa hau, kontsolazio txanda hau, momentu garrantzitsu bat izango. Eta ez dugu aipatu, Ibaikak Mikel 3. postua 7 segundora duela. Askotxo da, gaurko giroarekin eta abar, baina horre helburu oso langa oso altua dute, baina helburu oso polita. Begira banderak, Banderak eroria. Era bat. Stop! Equipo, cabeza,
Gogoratu, semaforo bidez dela, kontxan digan bezala irtera, orantxe, urrunda, eta hasi da, jaun Andreo. Amaikak aurretik, Mikel. Konsolazio txanda. Nire ordularian amaikak aurretik. Bueno, nirearen arabera xuxen. Baina ni beti 5 minutu aurretik iramaten du, Gaspare. Hemen zen duke, puntualitate britaniarra izaten da hemen, eta Donostiarra, kasu hori da. Bueno, Tolosaldea jadanik branka aurretik sartuta. ETS-aren datuak aztertzen baditugu, hortxe da, errentatxo. beste kontu bat, Mikel, errekord giroak eta normalean beti eskatzen da itxaso leuna, eta itxas bera handiak, eta iruditzen zait, gaurko giroarekin, giro ezin hobea dagoela, emakumeen kasuan ari naiz, gero urak bueltartuko baitu, errekorraren bila joaten. Bueno, errekorra ez da aspaldikoa, joan zen urtean ezarritakoa da, Arraun Lagunak lortu zuen, bai egun bakarrekoa, 10 eta 31, eta bai bi egunetakoa, bi igandetakoa batuta, 21 minutu eta 4 segundu. Rogei Paladan kabo orain badia barra. Hay que amarrarlo a última cuando salgamos afuera, tener el bote amarradito, ¿vale? Tentuz, Arriba. txandako azkena da, Vamos, Pitincho. Kabo eta Txapelaren artean hor badago lehia, Galiziaren artekoa, eta beste datu bat, hauxe lehenbailen azaldu behar diogu gure arrautzaleari. Zergatik Txapelak joan zen astean baiezkoa esan eta gero, zergaitik etorri da erabaki hau. Erabaki hau etorri da ez klubak horrela bulegoan esan duelako edo agindu duelako. Baizik eta kirolariekin hitz egin eta kirolariek zalantzak azaldu dituztelako. Batzuk kolokan ikusi dute hain exigentea den horren beste bidaiekin dabar, behar bezala prestatu alizatea eta bete alizatea. Batetik ikasketak, bestetik lanak, batzu lanean ari direlako. Eta hirugarrengoa, esan daiteke, joan zen astean emandako maila apalak ere, seguruenik, ekarri dituela nolabait zalantza horretara, eta hortik erabaki dutela ez aritzea urren. Ez baita txantxa, astebukaero, Galiziatik ona etortzen. Bueno, Tolosaldea badoa, Tolosaldea pentsa daiteke, koska bat gorago dagoela nabarmen, eta badoa erlojupeko lanean. 4 segundu aurkariei, 2 minutu terdiko lanean ibon. Oso esanguratsua iruditzen zait, Ibaika eta Txapelaren arteko, une honetan, diferentzia berdinean, 4. kalea baldintza horrekin, niri etzait bat ere gustatzen, ateratzeko, Mikel. Ondo gutxiago dago, itxasbera handiak dira, eta hor iruditzen zait, 4. kaleak heldu egiten diola. Ur eskazio horrek, sakonera eskaz horrek. Ibaikak joan zen astean, Kabori 2 segundu atera zizkion, eta Txapelari mundu oso bat 15, gaur ordea, gauzak orekatuta daude, eta Tolosaldea bere bigarren kaletik, badoa, eta nola gainera, bi traineruko errenta, bere txandako 3 aurkari hauen. 6 segundos. No, no nos conformamos. ¡Puésesela ya! ¡Ahí va, pues! Hogeita hamasei palaterdian. ¡Punta! No, lasai! Pasaden astean iruditzen zait, ziabogan ez zutela asmatu begira, Horrek ikusten da, trenerua palantxak hasi da, eta hori da, pasai aldetik, 0 kaletik, mugimenduak gehiegi ez, baina trenerua jotzen duela, kolatuska horrek. Airean doaz, Mikel hauek, 300 metro, eta demoraldian zehar erakutsi bezala, goian daude, 4. izan dira, baina lehen mailako, Euskotren Ligako onenak hurbilago dituzte, besteak, bigarren mailan, bai Euskal Herrian da baita ere Galizian, ari direnak baino. Era bat konform. 7 segundura doa koska. Bai. Txapela orantxe, atzeru. Equipo, zonas y ahora. Ubera pasaz, ¡Eura! Hogeita hamazazpi paladan, ubera pasaz. Metror diren bat. Mendialdean jaiotakoa dira, baina arraunean txukun eta dotore ere, badakite, ikasi dute. Arraun tradizio handiko herria, Bateletan, baina Tolosan, San Juanetan eta estropada handiak jokatu izan dira. Eta Tolosarrak beti sakabanatuta ibili dira, bai gizonak eta emakumeak, eta proiektu hau inguruko herri guztiak bateratuta horre
elkarrekin jardute hori aparta da. Balizak Respira. ederki adierazten digu jadanik haizea ari dela aldatzen, Bai. Ekialdeko haizea hor, nabarmen kanpoan, Nabarmen, oso gurutzatuta. 3 traineru. Gaur ere, begira, nahi baino gutxiago trabestuta behar da. Zartu. Hainbestea, 5 eta 11. Tolosak Ziabogan, errenta hundiarekin. Ibaika, Kabo, Ziabogan. Kabo 8, Ibaika 3. Txapelari krono berbera eman diote, baina nik 3 bat posta aurretik ikusten ditute errenteriakoa. Kabori 5 eta 19, txapelari 5 eta 21, Ibaikari ere 5 eta 21 lan erditan. Orain aizeak ekialdeko ikutu hau hartuta, bigarren kale hau oso nahi iruditzen zen. Orain amuntak nahi egiteko aukera du, eta iruditzen zait normalena izango dela, Mikel, estriborrera. Bueno, oparian hasi eta berehala Ibaika piztu eginda, Tolosaldearen gandik 8 segundura, 2 errekuperatu dizkio, Tolosako taldeari, eta Galiziarrak atzetik dira. Beira, ze balantza, Txapelak. Eta orain laugarren kale honetan, olatuak gehiago arrotu daitezke. Inge Uarteren agindutara, ongi ari da Ibaika bigarren luzearen hasiera. Tolosaldeak 7-8 segundoko errenta du horren. Ea zen horabide hartu duen. Kale bat, hori, oso adierazgarria iruditzen zen. Kabo estriborrera, Tolosaldea estriborrera, Txapela estriborrera, baina Ibaikak ezin. 3 traineru, Tolosaldeak Ibaikari, eta Galiziarren arteko burruka azken postuari hanka egiteko. Botako dut, Mikel, laugarren kalea gaur etzai gustatzen. Eta iruditzen zait, kanpo kaldean, behintzat uste baino lehenago, jarri dira, ekialdeko. Abundaren gaztea juvenila patroi lanetan. Zeinen erraz dakarren trenerua, Eskumuturrarekin, Diferentzia gora berriz. Horren, bai? Tolosaldeak 11 segundu Ibaikari. Hor, arraunlari batek, hor baborrean, bala garbitu ez, hori izaten da txarra, olatua galtzeko artea izaten da hori. Rampaldorei bota, Arreta galtzeko, eta arriskutua. Hor, askotan, Mikel, arraunlari batek, bala garbi behar den bezala atera ez, hautziak balantzatxoa egin, eta olatua galdu. Tolosaldea estropada ederkiari da gobernatzen. 11-12 segundo Ibaikari. Eta Kabok ere traineru bat hartu dio Txapelari. Aur da Txapela. Bueno, beste Txapela bat ikusten ari gara, ez da? Bai. Iruditzen zaite pasaden azteko kaskarragoa zaila zen, Ibon? Bai. Baina aurrera pausu egin dutela, ez koska bat eta dezentekoa. Entxa, pasaden astean Kabok 16, Ibaikak 18. Opa, pasen etxe. Ahí va, ¡Guazen ahora! Txapelakoen alde esan beharko dugu joan zen urtean, joan zen igandean, Euskotreneko 3 aurkari izan zituela txandan, eta azkarren hori zirela. Egira, zeinen txukun arraunean, azkarlanean erabat, ongi bultzaz. Presarik ez. ¡Bultzaz! 12 segundu Tolosaldeak Ibaikari. Ziabogan 10 ziren, hurbildu dira 8-ra, eta hemen dira, estropada ederki kudeatuz Tolosaldeako. Orain erritmoa gora, ubera pasa ezinik, normala da hori. Hasi, txasbera, Mikel, ikusaldezu. Ikaragarria. Uarteko arroka horiek eta. Saka! Ekipo guazruetan! Bultza! Pasaden astean, Tolosak ditxa, 10 minutu eta 52. Gaur, pasaden asteko kronoari iruditzen zaite. Izugarria, bai. Prepara txapa! Guaratu! Diferentzia gora. Ibaika bigarren. Gero Kabo eta Txapela. 51 paladan, Tolosaldean. ¡Saca! ¡Equipo! ¡Ay! ¡Dos Ibaika! ¡Queremos
Oso txukun erraun. Eta eskatzen demora guztian Amundarain patroia. Eta jendea isilik. ¡Saca, Dios! ¡Tiro de nuca! ¡Guazen eues! Emateko dago baitzatua gaur, Ai. ¡Salta! ¡Ahí sale equipo! ¡Oi! ¡Oi! Mira orain, baian nolako norabide hartu duten guztiak, Bai. Bueno, alegia. Kanpoan haizea dabil, barruan ez dabil. Eta barruan, haizeak indarrik ez, beraz, ipar mendebaldeko olatu hori ari dira aprobetxatzen. Aldagai asko baita du hemen. Hori da. Hemen da Tolosaldea, azken 100 metrotan. 13 segunduko errenta Ibaikari, Gabo izango da 3. txapela 4. ¡Salta arriba! Hor da Tolosaldea. Kontsolazio txandan nagusi, erakustaldia eman eta gero. Bai Tolosaldea, 10:54. ¡Pisa, seguido! ¡Pare gora! ¡Atakatzea! Hor dator Ibaika bigarren. ¡Sigue! Ibaika. Bai Ibaika. 13 segunduko tartea. Kabo. Bai Kabo. 3. Eta Boirokoen atzetik. Redondelakoak, Bigoaldekoak, txapelako emakumeak 4. 10:54 behin-behineko denbora Tolosaldeako taldearen zat. Ibaikak 10:58 bigarren postuan. 3. Cabo da Cruz, 11 minutu eta 2 segundo. 4. txapela, 11:06. Iragarkiak eta berehala gatoz emakumeen ohorezko txandarekin. Egun on guztioi berriz ere Donostian gara, emakumeen 15. bandera dugu, jokoan hemen Kontxan eta Kontsolazio txandako azkarrena Tolosaldea izan da, 10:55 denborarekin. Ibaika bigarren, 3. Kabo eta 4. txapela. Aurrera, Sara Gandara, Maialen, Amundarenekin. Eskerrik asko. Gustora egindako estropadarekin? Bai, estropa hona izan da. Eta gustu hain dugu. Baldintzen inguruan galdetu nahiko nizun, nola dagoen itsasoa bereziki badia pasatzen duzuenean? Bueno, ja akuariuma pasatzen zunen ja muitutago dago, olatua pasaiatik sartzea, eta orduan estrorrak lan askoin behau, eta, bueno, olatu luzta da, así que ondo. Bigarren kaletik, ondo aritu zarete? Bai, nik ala hona inun, eta ondo. Erakustaldia eman duzue, ez dakit honek ere, auspoa emango dizuen, playoffari begira, ez da? Bai, azkenen, ikustea estropa honak itei duela, playoffetako baita ondo etortzen zaigu, animoako. Kontxako bandera honetan zehazmo dauka Tolosaldeak? Bueno, disfrutatzea zan, eta nahiko denboa hona indeu, eta aber biharren tandakok zeiteuen. Eskerrik asko, gure ontzi honetara igotzagatik, eta sorte hon. Bai, zuri. Hemen belaunaldi berriak, patrontzan maila handia emango duela, erakutsi digu demoraldi honetan Maialen Amundaraine. Bai horixe. Bueno, bigarren txanda, ohorezko txanda, bandera da jokoan, lehen kaletik Orio, bigarrenetik Donostiara, 3. Donostia Arraunlagunak, 4. Hondarribia. Gogoratu, lehen jardunaldian, 2 segundo eta 16 eunen Oriok Arraunlagunaki. 12 segundo Hondarribiari eta 13 Donostiarari. Eta duen ontzirik indartsuena, onentsuena jarri du lanerako Patxi Frantzesek. Bere ustez, mintzat, bai, Mikel, pasaden astekoa beraz, pasaden astean, ontziratu zuen, 14ko bera, gaur, Orioko ontzia. Bueno, esan beharko dugu, Palmaresean Kontxako erregina dena Ubina, ordezkoen tostan dela. Bueno, guazen bigarren kaletik arituko den Donostiarraren berri ematera, hemen dantzaria dena leku berri dugu. Hori batetik, Mikel, eta gero Paborrean tosta aldaketa bat egin du, baina pasaden asteko arraunlari berak Donostiarran ere.
Eta hemen ere Arraun Lagunak. Hori da, eta hemen leku berean, ez Donostiarra bezala. Juan Mari Etxabek, pasaren azten errendimendu ona eman zuen ontzi hori. Ligan bila ibili da, baina ja Kontxari begira finkatu du bere ontzia. Eta hemen, Hondarribian aldaketa, bakarra Iraia Mendizabal, gaur kanpoan geratu da, eta 6. tosta estriborrean, Mati Olaskoaga lanera. Bandera txuria, Erne, semaforoa Keñukari, gorri, bai berdea! Balekoa. Bueno! Piztu da zua, Mikel. Bai, horixe. Urko lanerako liga irabazteko bai, baina bandera hau atera zere. Ara, bandera gorria! Gaur ere bai? Geldieraz egin dute ba! Geldierazi egin dute emakumeen ohorezko txanda. Ea ba. Ote da, Arraun Lagunak iruditu zait, horiok ez datxan lehenago, bota duela beste ontzi batek baino lehenago, bai, hori iruditu zait. Baina semaforoarekin, ez dakit. Nola ibili dire. Laizter, jakin araziko digute. Aidanean, kronoari ez omen diote eman. Ea bai estatzen duten. Horioren irteera, ez da bai darako irteera izan omen da. Iruditu zait, horiok ez datxe askatu du bestea, baino lehenago hori iruditu zait. Baina semaforoa artean berdea ote zegoen. Orain erlojuarekin ere goraberaren bat izan dela esaten digute barne lineatik. Hori horrela balitz, zigorrik gabeko irtera ustela litzateke. Ea, ikusteko moduri badaukago. Ea zer diote. Ea. Gorri, berde. Ez, nigor baleko ikusten dute. Semaforoa aldatu denean, iruditu zait, patroiek oraindik niri ere bai. Kontua da, bigarren kaletik Donostiarrak berde. Arraunean zein hasiote den. Egon, berde, bai. Berde dagoela askatu du, bai. Nabarmen, eta azkena askatzen, bigarren kaleko Donostiarra. Begira, askatuan adetek, eta Miren Garmendiak, eta berdea dago oraindik. Horrez dago diskusiorik, Ea ba. Horrez dago diskusiorik. Ematen du zigorri gabeko irtera ustela izango den. Bai. Arazo tekniko bat. Akats tekniko. Arazo tekniko bat. Bueno, ligan ere gertatu izan da, baina etorri Kontxara eta ohorezko txandan gainera, hau gertatzea, nolabait jendea larritzeko eta tentsio hori berriz pixka bat igotzeko bidea da, baina noski inork ez zuen nahita akats hori zorreraziko, eta berriro kokatu behar dira ontziak eta... Bueno, honek dakarrena da, bost minutuan baldintzak beti ere elementu bizi badela, itxasoa. Zate baterako, orain ura zale ikusten da beste kolore bat hartu, lehen ez Eta gizakiare bai, Bai, hori bizia eta hanka askotan zartzen duguna gara, Eta azkenian makina kale egiten dute, baina gehienetan atzean gaudenok utxe egiten dugu, eta dirudienez gaurkoa horti joan da. Ea ba. Bueno. Hor, ari zen komentatzen, estropada ere moari buruz... Olatuzka da, olatuarekin zegora bera dauden, komentatzen ari zen. Ez dela, Mikel, hau ez dugu penezan, begira. Ondartzan zenba jende dagoen pasieran. Ondartzan, olatuak lertzen ari dira. Oraintxe, gure begistan, txiki-txikiak bai. Baina balizak gertu daude, eta olatuzka horrek, laguntzen du. Ez askorik, baina, puntetara joan daren nabarmena da, olatua badago, baina txikia. Bai, amondarainek esan dio, sarari, entzun dugu garbi, akuariuna libratuta, pasaitik nola sartzen den, Aize olatua izango zen, gehien bat berak aipatu duena. Bueno, ontziak irtera gunera etorri dira berriz, kokatu egin beharko dira, eta guztionek egingo duena da... Dena atzeratu, eta 12 inguruan dana larritu. Protokoloak eta ez dakit, nola ebili behar du.
Hor da, egungo txapelduna den Arraun Lagunak, agindua jaso dute eta badoaz lau traineruak irtera lekura. Bakoitza bere kaleko baliza dagoen ingurura, estatxa hartu eta epailen agindutara kokatu berri. Presa gutxien hartu duena orain, Orio da. Bueno, atzeratzea, bakarren bati mesede egitekotan atzeratzeak, lehenbiziko kaleari. Ekipuntu hartuko delako, haizeak, eta hori, teoria mentzat, lehenbiziko kalearen mesederako izan daiteke. Quieta, chiqui babies. A ver, dale estribor. Va, favor, nos. Balizak ikusten baldin baditugu irteeran eta banderatxoak aztertzen baditugu. Argi antzematen da une honetan, haizearen indarra ez dela handia. Anemometroa markatzen duena momentu honetan hutsaren urrengoa da. Eta guk ikusten duguna ere bai. Bai. Irtera mentzat bai. Beste gauza bat izango da, Akuariun eta Santa Clara uartetik aruntza. Eta batipat gero, gizonezkoen txandari begira. Bueno, 6 minutu joan dira bakareletik. Ura oraindik beherantz. Amabiak 10 gutxian izango da itxasbera, baina indarrak galtzen. Batian, Eta 5 minutu hauetan, haize pixka sartu da. Vale. Bueno, ontziak berriro epailen agindutara kokatuta daude. Bandera txuria goia. Semaforoa, keinukari, gorria, bai berdea. Baina ere Donostiarra azkena, ez da txaskatzen. Ea ba, teknikarekin beste arazorik ez dugun. Zigorri gabeko irteera ustela bizi izan dugu. Ea orain, gogoratu Donostiako 15. bandera dugula jokoan, Orio lehen igandetik, 2 segundo eta 16 errentaren jabe da Donostia Arraun Lagunaken aurretik. 43 paladan Arraun Lagunak, 41 paladan, 42 paladan Orio. Ondarri azkar geratu da, lehen Ibaika ere bai, 4. kaletik. 40 segundura goaz eta Hondarribia 2 segunduko galera, Donostiarrak bat, eta Orio eta Arraun, Orio lehen kaletik, Arraun 3. kaletik hortxe, burruka bizian. 40 paladan Donostiarra. Orain, Orio pentsatzen dut pixka bat baborrari helduko diola. Orio segundutxo bat, GPS-ak hori markatzen digu. Arraun Lagunak eta Donostiarra segundutxo bateko atzerapenarekin. Lehen minutua bukatu eta gero. Orain di 40 paladan. Arraun 29 pasatxoan. Ea ba. Eta oraindik ez, Mikel, baina aurki Akuarium parean, itxasoaren enbatak gogorra ez, baina treniru bat esorekatzeko nahiko. Ara, Donostia Arraun Lagunak kaletik 2 segundoko galera. Orio baborrerantz. Oriok Donostiarrari bat, Arraun Lagunaki 2, Hondarribiari 5. Ateratzeko kale hobea irutzen zaite, Oriotarrena Arraun Lagunakena gara. Orantxe, Akuariune aldera hurbiltzen. 2 segunduko errentarekin, Patxi Frantzesen emakumea. 3 segundo Arraun Lagunaki, Berriro zango dute, lan hona bai, baina haizea mugitu eta babes gehiago izan dezake, Hemen hori jo! Bai. Bandera, ekialdetik, trabez haizea. Hoita emezortzi paladan Arraun. Ari dira. Tartea zabaltzen hori jotarra. Orain ordea, pasaren astean bezalaxe, Nadetek sortxioaren forma egin behar. Luzearen erdia egin dute, 2 Donostiarrari, 3 Arrauni, 7 Hondarribiari. Estropada aldatzen aztekotan, orain hasi daiteke. Itxasoan, beste baldintza hauetan, eta Oriok metro geixiago inbeharko ditu, baborraren bila joaten. Beste dato bat, kontsolazio txandako garaili izandako Tolosaldea, Hondarribiarekin konparatuta, hortxe lehiakor, Beraz,
Erne. Tolosaldearen denborak kontuan hartzen baditugu, harrigarria da, baina Orioren denboratan ari dira. Aiziare gehiago izango da, Arraun lagunakek 4 segunduko galera, banderari begira Oriok hartutako errenta oso aipagarria da orain. Paso por delante. Segue hacia. Ez dago, horrelako botikarik, horrelako eszenik. Perder la cabeza. Segue. Donostiarra ere maila honean, Oso honean. Urtiz berearen emakumea. Atrás. Atrás, equipo, largo final. Largo. Sí, hay que acabar esta. Ongi bukatzen ari dira, Presarik hartu gabe. 350 metro. Denboraldian zehar Orio hau ikusi dugu. Lehen luzean, erritmo onarekin luze arraun eginez, ondo bukatuz eta errenta lortzen. Eta gaur ere bai. Horrentxe, 36 pala terdian. Minutua balizarako. Ziaboga behar du Orio. 11 segunduko atzerapena. Eta harrigarria bada ere, kontsolazio txandako azkarrena, Tolosaldea Orioren denborat. Laugarren kalea oso txarra iruditzen. Arraun lagunakek 5 segunduko galera du. Hau izan ziteken gauzari kaskarrena da Etxaberen eskifaiaren. Bai. Eta gainera Oriok ziabogan asmatzen badu, estriborrera jotzeko aukera. Ea ziabogak, Ea ziabogak idoi aldatzen duen. 120 metro, hortxe dira ba. Ontziako gogor eginda, Oriok ea arraun. Trabez, giroa. Era bat ipartuta. Berrogeita hamar metro, balitzak gain gainean dituzte. Ea ba. Segurutik jo behar. Orio eta 4 segundura Donostiarra eta Arraun laguna. Arazori gabe, ongi trabestuta. Ea arraun. 5 eta 11 Tolosaldearen denboran. Korronteak tira egiten du, begira korronteak. Nola atera dituen 3 ontziak. Arrauni kosta egin zaio, sartu da bigarren, baina Batera begira bai, Mikel. Donostiarrarekin batera irtera. Beste datua, Mikel. Era bat aizia trabe eta korrontea bera oraindik nabarmen, Tira egiten du, Bai, laurak atera ditu. Indarrarekin. Bueno, 5 eta 11 Oriok, Tolosaldeak aurrez egindakoa, 3. Donostiarra 5 eta 16, Arraun lagunakek 5 eta 17, eta Hondarribia sailkapeneko azken tokira joango litzateke, lan erditako denbora horiek kontuan hartuz. Orain txapelaren denboratan da. Beste gauza, funtsezkoa. Oriok Donostiarrari 6. Nadet Agirrek aukera du estriborrera jotzeko. Oso garrantzitsua da hori. Oriok Arraun lagunaki 4 segundo, Donostiarra 6. Ara, denak estriborrera. Denak estriborrera. Ea ba. Oriok mantentzen du Arraun lagunaken aurretik zuen errenta, orain segundu bat gehiago, 5. 4 dago diferentzia. Donostiarra 7, Hondarribia 14. Orain pasatzen den segundo bakoitza Orioren alde. Noski, helmuga hurbilago 1000 metro. Eta diferentzia da, gaurko 4 segunduak gehi bi. Bi pasatxo. Eta nekea pilatzen eta burua lanean hasita. Dena Oriotarren alde. Dena Oriotarren alde. Eta batez ere begira Arraunean, Luze, ongi bukatuz. Beste datua, Miguel. Arraunek galdu duena, dena, kanporantz galdu du. Dena. Baina, bandera irabazteko osotasunean asmatu behar da. Hori da. Bai brankaz eta baita poparean ere. Begira, ozenen ondo ikusten dugu, Erne, Arraun orain 3 segundura hurbildu daune batez. Baina badian sartzen dagoeneko. Era bat doaz, estriborrera, ontzi denak. Eta aipagarria, estropada puntu honetan, lehen txandako garailea Tolosaldea, Orio baino, segundu bat gehiago erabiltzen ari dela, eta Arraun lagunak baino 2 bizkorro. 38 paladan Orio, ez altxatzeko ritmoan adetek. Arraun ongi orain, Arraun oso ongi. Arraun poparian ongi ari da. Oso ongi ere. Orain azkarrago dator. Terminando por esa ola. Ahora disparo. Disparo. Aurretik bateak askotan Mikel antsietatea eragiten bandera hurbil ikusi eta
2 segundora. Oriok, arraun lagunaki 2. Usten da, arraun lagunaken hobekuntza, Donostiara 8 da, Hondarribia 16. Atzetik aurrera ari den bakarra orain arraun lagunak da, Poparian hobeto horrezko txandan. Orain jotzeko, eta orain badian, begira, hor, uraren kolorea ezberdina da, haizearen eragin txikiagoa, nahi bada, baborrera joatzeko. Begira nora joan den arraun. Horregarren kalera, laugarren kalera nio, eta kanpoan belautzi horiek ere. Arraunek galdutakoaren erdia errekuperatu du, baina 2 segundo hauetaz aparte Oriok beste 2 altxorra du. Arraun oso azkar dator, Bai. Parian ongi ari dira. Eustea falta, minutu terdi. Orain Tolosaldea, aurreko garailea, lehen txandako garailea, 3. alitzateke, 6 segundo. Siguen a uno, venga. Siguen a uno, Astudillok, Hori dio Andre Astudillok. Orain txegora Oriok. Gehiago eta gehiago. Orain txegora Oriok. Metroak falta ditu arraun lagunakek egoerari buelta eman alizateko. Hori ongi ari da kudeatzen. Lehen luze horretan lortutako errenta eta aurreko igandetik ekarritako. Baina jo beharra, bukera arte, Acaba. Hay que subir. Orain txegotzeko. Eta abi, Hortxe dira. Eusten Orio aldean bezala. Bai, dena alde du. Baina eta arraun segundu bakar batera. Orio eta arraun lagunak. Demoraldiko 2 indartsuenak izan dira. Orio garbitasun handiarekin nagusitu zen Euskotren Ligan. Argi norabideak, Argi norabideak. Azken metrotan. Orain, ze kaletan doazen. Hortxe ditugu. Segundu bat, Oriok arraun lagunaki, gehi joan zen azteko 2. Joan zen azteko 2 segundu horiek izango dira erabaki horrak, Ea gaurko txanda. Momentuz aurretik da Oriotarren branka. Bandera Oriora joango da bai. Bandera Oriorentzat da eta horrezko txanda ere bai. Orio. Orio esango nuke. Bigarren arraun lagunak. 83 gehiago erabilita. Hor da Oriotarren posa, helmugan Donostiara 3. Eta orantxe Hondarribia ere badator ba. Hor da, ama Guadalupekoa. Bai, Hondarribia, 21 segundora. Oriok, 10 eta 36 gaurko honetan. Joan zen igandean, 10 eta 37. Errekorrik ez, Errekorra 11 dago, 10 eta 11. Haze estropada ikusi duguna, Mikel. Eta kanporantz, kanporantz erabaki da. Oriok, 10 eta 36. Arraun lagunakek, 10 eta 37. 83 behin-behineko datuen arabera. Hori Marina Kotxi da. Oriok aurten deustuti fitxatutako arraunlari argentinarra. Jota, oraindik ez inor ikusi, besoak altxatzen, patroia bakarri ikusi du. Izugarrizko astindua. Aurretik ikusten duzu zeure burua, gurea da, bai, baina Poparian hasi, eta besteak gehiago asmatu, olatuak daudenak hartu, eta azkenean kirolariak sufritu egiten du, eta nola ezpa. Errenta hortxet zuten, baina hori ere etzen handiegia, eta badezpadan segi eta segi. Bueno, eta azkenean honek zer dakar, gaurko denbora kontuan hartuz, Orio eta arraun lagunaken atzetik, Tolosaldea lehen txandako irabazle izan dela, 10 eta 45 gaurko egunez 3. denbora lortu duena. Erne, azkenean 14 zentesima izan dira Orioren alde. 10, 36 eta 80 Orioren denbora. 10, 36 eta 80 arraun lagunakek, 10, 36 eta 84. 14 eunen Oriok arraun lagunaki bigarren jardunaldian. Hor dira taldekide guztiak, ordezkoak eta titularrak posik, gaurko 3. denbora Tolosaldearena, 10 eta 45 konsolazio txandatik, Donostiarra 4. 10 eta 46, 5. Hondarribia, 10, 58 eta 48, Hondarribia eta Ibaikaren artean 2 eunen bakarrik izan dira, 7. Cabo da Cruz, 8. Txapela.
Donostiarra 3. sailkapen nagusia Mikel. Bi egunetako denbora kontuan hartuta, Tolosa 3 baino ez. 4. tokira joan da, eta ia podiuneko 3. koska horretara igotzeko zorian izan da Tolosaldea, eta alde horretatik hartuko dute posa. Itxaso Azkonobieta, bere hankekoak animatzen, gorputzari izugarrizko astindua eman da, hor dira kirolari guztiak, orotara, Oriok 2 segundu eta 30 egunen atera dizkio Arraun Lagunaki 2 egunetako jardunean. Arraun Lagunak handi bat ikusi dugu, Orio bat, noski pandemia irabazi du. Niretzat Arraun Lagunaken meritoa izan da, estropada erdian, horrenbeste galdu eta gero, hain urruti ibili eta gero, nola etxigabe, eutxi, segi burrukan, segi lehiakor, konfiantzarekin, ea poparian asmatzen dugun, eta hasi direnean segundu bat, 2, 3, 4 errekuperatzen, hauek ere gora etorri dira, eta igual sinistu dute, alda, segi. Eta kakoetako ban iritzan nabarmen, Mikel, Oriok bere kalea ona egin duela, ateratzeko behar bada babesak gehiago izan du, behar badarik gabe, eta hori baliatu egin. Gero metro gehiago ere bai, 2. luzean, eta bestea, Arraun zintzo jokatu du, Oriok 3. kaleti bukatu duelako. Alegia, Andrea Astudilok, barrurantz, baborrera jo izan balu, eta baldintza erabiltzen ari naiz, Oriok zuzendu beharra zeukan. Bai, baina nahikoa zuten hauek denbora gutxi, nik uste gaurko estropadak. Beste 300 metro izan balitu, orduan ikusi ze joerarekin da nola zetorren Arraun, baina araututako ibilbidearekin, itxasmila bat eta erdikoarekin, hementxe nagusi Oriotarrak, aurrera Zaragandara. Nade eta Agirre, zoriona. Eskerrik asko. Bueno, az estropada, Branka ondo, aldea ondituz, baina poparian azkenean pixka sufrituz, ez? Bai, egia da, kanpoak oso guztua jungala Arraunen, eta gero ziaboga eta gero, beroketan zentzazio hona genitu, baina jo hemen egia da ez teula asmatu, eta Arraunkeratik atera gea, baina, hortxe iztu gor jungea, eta azkenen ustez irabazi dugu, ez da, tanda. Bale. Ez que justu ginean, eta ondo, oso guztua. Bueno, 3. kontxako bandera, ez dakit eskaintzarik daukasun, edo mesurik? Bueno, mesua gehien bat, taldeko neskai, kanpon geritu da nahi, Rafa eta Patxi, nik uste aurten demoradilla zigen unen, jende berriak inbiatu ginala, eta lan eta ordu asko pasa berri izan ditugu uretan, gure blokia egiten, eta gila da oso ondo moldatu gehala, pila bat ikasi deu, talde bezala pila bat hasi geha, eta nik uste etorkizunare hemen dagoela. Bueno, nik uste dut ja Ciudad San Sebastianara joteko unea daukazuela, bandera astintzera, zorionak Nadet eta eskerrik asko. Zuei, eskerrik asko. Zorionak Nadet Agirreri, zorionak Orioko herriari. Urte bat pasada, haien agintaldiak etena izan du, baina berriz ere, hemen da Orio. Azken 4 ediziotatik, 3 aldiz izan da hemen kontxan garaile Orioko taldea. Eta gainera, Liga eta Kontxa Euskadiko txapreketa izan ezik, beste guztia horientzat izan da, eta gauza horiek ez dira kasualitatez gertatzen. Eta gainera, Patxi frantzesen agindutara, lehenengo urtea, lehen garaipen handia hemen, eta hori berarentzat ere oso baliotsua. Eta arerio handi baten aurka, Mikel, ez dezagun ahaztu, Arraun Lagunak handi honi, irabazi diola, badakigu Arraun Lagunak ora beratxu, ibili dela, urte osoan zehar, baina bere maila ona eman duenean, azkar ibili da, gaur bezala. Bueno, Oriotarrak banderaren bila doazen bitartean, txapeldunen azken txampa hori, azken alegin hori eskaini behar dizuegu. Nahi duzuenean, lankideok. ¡Aure! ¡Equipo! ¡Bandera, hostia! ¡Sali! ¡Equipo! ¡Es Uzi, me cago en Dios! ¡Últimas 20! ¡Bat! ¡Equipo, traigo! ¡Atrás! ¡Un golpe, equipo! ¡Atrás! ¿Cómo va a ser? ¡Arriba! ¡Arriba! ¡Sali! ¡Últimas 10! ¡Bat! ¡Ahora! ¡Seguí, equipo! ¡Ahora! ¡Arriba! ¡Bandera! ¡Arriba! ¡Seguí!
Bueno, hori jotarrak badoaz poliki-poliki agintarien ontzira, eta une batetik bestera joango dira bandera hori jasotzera. Luzatuko zaie, Mikel, Nik esango nuke baiet. Hemen dagoen ontziko puruarekin eta daukaten posarekin. Sailkapena ea errepatzatzen dugun, eta dida batean iragarkietara joango gara, gero ustegabean gizonezkoak hasiko zaizkigu eta dana batu egingo delako, emakumeen sari banaketa hori, eta gizonezkoen irtera. Gogoratu, Orio nagusi, bigarren jardunaldian errenta txikiarekin, baina errenta baliotsuarekin azkenean, eta orotara bi egunetako denbora kontuan hartuz, 21-14-22 Oriok, Arraulagunakek, 21-16-62, hirugarren Donostiarra, eta laugarren Tolosaldea. Giroa ederra hor kaialdean, iragarkietara goaz eta bere ala bandera ematea eta gizonezkoen lehia, hemen Kontxatik, Donostiako banderak jokoan. Begira, jaun Andreok, agurterdi, begira nola ditugun Orioren jarraitzaileak arrapalan Donostiako kaian. Hor agintarien ontzira hurbiltzen eta jadanik zorionez igotzen garaileak. Bandera jasoko dute. Eta dana bat eginik izango dugu, bat abestearen atzetik hau. Eromen bat. Hori posa, momentua, hori bizitza osorako izango duten momentua da batzutzat eta hori askotan irabazita ere, ez da azten Ibon. Hori da, eta oraintxe hasiko dira konturatzen zer egin duten, eta egun luze bati, hor bukatu bezin pronto ikusi ditugu neka-neka eginda, orain jaiak ez duetenik izango. Badoaz poliki-poliki denak. Kontxako bandera ala jai. Iki Pineirorentzat sortzigarrena ala jaina. Andrea Ubiñak 9 ditu irabazita, gaur ordezkoa da. Bera jakingo du, zenbatu ala ez zenbatu, zer egin behar duen urte osoan lanean jardun da, baina asteburu bi hauek garrantzitsuenak heldu direnean, ordezko eta 9 zituen eta izugarrizko ilusioa, 10. ere barruan izateko, baina entenatzaileak onenak aukeratzen ditu eta hori da bere erantzunkizuna. Bide batez, Patxi Frazensetzat, Orio jarraunlari bezala 4 garaipen bazituen, 82, 16, 17 eta 18 lortutakoak, eta entrenatzaile bezala hauxe du lehenengo garaipena eta beste maila bateko garaipenak bai, baina goren mailan hementxe da Kontxan, eta 5. Patxi Frazensetzat lan... Bere lehenengo urtean, Mikel, ez ere hartuta borobildio egin du. Bueno, berarekin tratu pixkat badugu, eta ez du azte ederra pasa, eta atzo ere, oso momentu gogorrak pasa zituen, bueno, azkenean esan egin behar, ze 14 aukeratu behar zuen eta bar, hori entrenatzailearen zorroan joaten da, eta, bueno, gaur zorionak berari. Nola ez da. Nadeta Agirrek 3. du, 3 liga eta 3 Kontxa itxaso azkonomietarentzat ere, 3. eta June Aranbarrirentzat 4 liga baditu berak, hau 2. Kontxa. Zumaiarekin lortu zuen 2013an eta orain Oriorekin. Haze festa, ene. Hori da festa, hori da laitasuna. Oraintxe jasoko dute bandera Oriotarre. Lenioena, ibilbide oso bat, bizitza oso bat, askok eta askok, momentu hau, daztatzeko, horra, bandera preziatua, haze irriparra, Nadeta Agirrek gogoan dut, pasaden urtean hemen, Nehar Malkotan, arraun lagunak enatzetik 2. eginda, eta ara, Orantxe eman diote, orantxe Donostiako bandera. Eneko Goia alkate jaunak eman dio bandera Nadeti, eta hortxe dituzue.
agintarien ontzian, sorionez nahiko bizkor joan da prozeso hau, eta orain arraunlari guztiak bandera astintzen posaren posez. Arruti eta, bestia, ea ikusten dugun. Veterana direnentzat, hirugarrena, baina beste batzuk aurten heldu diren kirolarientzat, lehenengoa, Ibon. Hori da, Inoiz ahaztuko ez dutena. Nola ba, Koi alkatea, kirolariak zoriontzen. Asko eta asko arraunlari egiten direla gazte asko momentu hau daztatzearren. Liga bai, bestelako garaipenak ere bai, baina honek badu beste zerbait. Oraindik ere. Eta hause bi urtetan ikusi ez dugun irudia, Mikel, arranpala, eta zorionez irekita eta zaleak goza dezaten, hurbiltasunez. Emozioa, posa, laitasuna, tentsio guztiak askatu eta hor dira zoriontsu bandera hundiaren jabe. Hirugarrena, Orioko emakumeek lorturikoa. Mikel! Aurrera Sara! Vicky Piñeiro, zorionak, parabéns. Eskerrik asko. Bueno, tu octava concha, no sé cómo te sientes. Pues la verdad es que no sé, cada año lo intento disfrutar más y bueno, es que doy gracias a todos los que me apoyan, familia, amigos, compañeros de remo, compañeras de remo, compañeros de trabajo, es que todos al final, es que esta bandera se la dedico a todos. La verdad es que ha sido un año bastante bueno para vosotros, si bien es cierto que los rivales también reman, claro que sí. Sí, al final yo creo que los rivales también te hacen estar fuertes y bueno, felicitar también a Raúl que estas dos regatas nos lo has puesto también difícil y bueno, felicitar a todas las que al final están aquí. Disfruta, enhorabuena. A vosotros. Gracias. Batzuk festa giroan, eta beste batzuk hurbiltzen orain lehorreratzen, hemen da Donostiarra, Bantxa traineruarekin, urte goraberatsua. Mikel, aurrera Sara! Beste protagonista batekin nago, Taide Gomez segurarekin zoriona. Eskerrik asko. Nola sentitzen zara? Oso gustua, oso pozik, kriston polita izan da, oso gorrare bai, baina oso polita. Nori eskaintzen diozu garaipen hau? Da nahi, guain arte, nerekin egon da guztiri, nere mutilai, bere familia guztiai, nere familiai batez eta ekipuai, Patxiri eta Xantirire bai, begatik espalitzua hemen ez ginen ongo eta gaiei. Zorionak, segi gozatzen. Esker. Bide batez, esan dezagun, Xanti Zabaleta hortxe zegoela, akoriun gainean zuzen. Eta badu garaipen hontan zati bat, Aurten hartu du Patxi frantzesek, baina lehendik ere, lan handi bat eginda baitzegoen. Patxi frantzesek bere estiloa ezarri du, eta gainera, klubeko taldekideekin batera, baina beti entrenatzaileak hor bere azken hitzori hartu behar du, ontzira erakartzerakoan jendea, ongi ezagutzen zuen jendea, konfiantzazkoa, eta gainera lana oso gogor egin duena, neguko lana, udaberriko lana, kasualitateak ez dira existitzen. Kirolean ez da baten, kausalitatea bai, arazo asko izan ditu, pasaden urtean, estropalari asko, karraunari asko taldea hotzu zutelako, taldea armatu eta goikoian jarri du. Aurrera Sara. Juna Aranberroi, beste protagonista eta azkena, ontziratu behar dutelako, zorionak. Eskerrik asko. Nola sentitzen zera? Ontsu momentu erdi maria eta borgetan eta euforia eta kriston esfortzuko estropa dixan da, baina posik. Gauzak hasiratik ondotzen dizenin hau pasaten da, eta, bueno, jakin jau hasiratik amaiera gauzak ondoetzen, horretako izerdi asko botaro, oso kontzentratuan ga, temporada guztin, objetibo bateaz, eta, bueno, ekipo zoragarri badakau, eta, bueno, maixo ez posik, oso posik. June, ligata, Kontxa, zer gehiago eskatu daiteke gainera zuetzako pizka gogorra izan den urte honetan, ez, lesioengatik? Bai, egiz esan oso orgullo sana, gorputzak ez toztalako limiteik epini, eta bueno, horretako oso ondo inguratute ona, bai Rafan laguntzi ukirot, eta Horixoko kluban babesa bai, eta eurak egunero rondi laguntzen. Zorionak eta eskerrik asko. Zorionak, arraunari guztiei eta Orioko herriari. Teknikariak aipatu dituzte, klubeko arduradunak, diretiboak, ez naola presidentea buru dela,
eta herri osoaren laguntza dute hor, eta haientzat gaurko arratsaldea aparta izango dugu. Bueno, zer esango dugu, herri askotan bizi da arrauna, barru-barrutik, eta hori goizetik zazpitarako jendea zebilen. Bueno, emakumeen lehia oraingo zorrutziko dugu, gero denbora izango da, horretaz luze eta zabal hitz egiteko estropada osteko tartean Jon Valentziagaren eskutik. Eta, bueno, batimetria gizonezkoen estropadaren atarian, datuak zuei eskaintzeko eta errepasatzeko batipan naturak marea aldaketarekin ekarritako mugimenduak eta horren eragina eta haitzearen aldaketa batipatibon. Hori da, eta hortxe kanpoko palizatetan ikusten ari gara, nola, dagoeneko iparra, ekialdeko izia sartu den, eta hemen batimetrian, lehen aipatu duguna, horra gaur bezalako itxasbera handienekin, metroa pasatxoko sakonera barruan. Kanpoan 45 metro. Beste puntu oso esanguratsua, Urgul eta Santa Clara artean, horra erdian 15, ia ondorik ez, 5. kalean 5 metro, nola dituen, 0 kaleak. Horra, berriz bantxan 6 metro, 5. kaleak 21 eta sakonerarik handienekoa 52 metro, 8. minutu terdian, 0 kalean. Nola sartzen den ondoko itsasoa, hortxe ikusten dugu, nola sartzen den badian, errepunpa gunea eta zikin gunea gaur ere bai, batez ere lehenbiziko kalean, eta abanikoa bezala zabaltzen kanpoan. Gaur, une honetan 0,8 metroko olatuak bataz beste kanpoan, altura hori hartzen dute, baina hortxe, bantxa gainean 1,2 metrokoak, hor olaturik handienak hortxe izango ditugu Brankalaren gainean, eta beste gune importantea garrantzitsua olatuak hartzeko uartean metroa. Barruan normala den bezala badian metro erdi pasatxo. Eta gezi horri, lehen aipatu dugun bezala, gaur itsasoko korronteak ekialdetik mendebalderantz, Mikel. Eta haizea, une honetan, hori ez da zuzena, hor ikusten dugun gezi hori, dagoeneko aldatu baita. Ekialdetik ari da astintzen. Ekialdetik jotzen baitu, argi eta garbi. Argi eta garbi. Eta giro honekin, baser esango dugu, brankaz ateratzeko babesa izango duela lehenbiziko eta 2. kaleak, 4. kaleak badian haizea izango du, hortaz gorritasun hori, eta hor, gero, zikina nola izango duen, lehenbiziko kaleak batez ere, eta poparean berriz, lehenbiziko kaleak eta 2. badute aukera, haizearen norabidea aprobetxatuz, 4. joateko emakumeen kasuan ikusi dugun bezala. Eta 4. kaleak, ez, niri gaur, aukeran jarrita, nahiago lehenbiziko eta 2. kaleak, 3. eta 4. baino. 4. ea gero zer gertatzen den, askotan gertatzen dena, oso txarra iruditzen baitzen. Bueno, hementxe ditugu itxasoaren goraberak, behea jo, eta orain, poliki-poliki, arratsaldeko 6 bitartean, Mariak gora ekingo dio. Eta ontziak hortxe ditugu zain, dida batea lankideok, hementxe da ur sarrera, Ibon, baina lehen ez bezala, orain dagoeneko urak gora hasi da, indar handiarekin, eta begira, nondik sartzen den, hor Igeldo eta Uartearen artean, eta ateratzen da, hor Santa Clara eta Urgul artean, baina sartu ere egiten da, eta batez ere uraren sarrera, 4. 5. kalean gertatzen da. Badia erdian, nola baitere neutralizatu egiten baitira, korronte kontrajarri hori. Bueno, lehen kaletik Orio, 2. Kaiku, 3. Ondarra, 4. Zierbena, protagonisten iritzi sorta bat badugu, lankideok pres baldin bada dida batean. Bueno, barne lineatik adierazten digute, minutu erdi barru hasiko dela leia, beraz buru belarri jarriko gara estropadarekin, eta eman dizuet Oriorentzat lehenengo kalea, emakumeentzat baliogarria izan dena, Kaiku 2. 3. Ondarrutarrak eta 4. Zierbena. Bueno, Jon Salzamendik mugimendu batzuk egin ditu, batipat leku saldatu ditu hainbat arraunlari. Hori da, Baborrean, Ruanketit, Joritz 2. Karazo 4. eta Egina 3. eta Estriborrean, gaur Mikel Izarraldeanketik, Arostegi Mikel 2. tokian, Manrik ere ekarri du, 5. 3. eta Berzaitz espaldatik, Berzaitz azku. Bueno, hemen kortaren taldea, hemen ere mugimenduak, Apraiz hanketik jarri du. Pascual, Mikel, Estriborranketik jarri duena. Baita ere. Hori da. Gutierrez, Estribor espaldatik jarri duena, eta kanpoan geratu duena, utzi duena Jose Luis Kortak, repeto, egizon indartsua, aurten erakarri duena klubena. 3. kaletik Ondarrutarrak, Zelaia,
gaur patroilanetan eta errastibera gaur arraunerako dugu. Hori da, Aginarra laugarren tosta estriborrean, horra, nola ikusten dugu, eta, bueno, aipatuko nuke Iker Izmendire barruan dela, 3. tosta Baborrean. Patroi aldaketa, zuka aipatu moduan gaur, Antiguako aman. Zierbenan Borja Gomez patroilanetan eta Jon Elortegik egin ditu aldaketa batzuk. Berto González Asturiarra Istriborren espaldara mugiarazi du, Bidal sartu du, joan zen urtetik, Sergio Montenegrore tokiz aldatu, eta Fran Montes kanpoan utzi du, eta Ismael Anaia barruan. Hori da, Fran Montes estropada gehienak jokatu dituena, Alberto González espalda Estriborrera, eta deigarriena niretzat, Mikel, Sergio Montenegro 5. eta Leandro Salbaño atzeratu duela. Egira horraldak eta Karazola horren tostak, Agina 3. eta Joritz eta Rua tostak trukatuta. Nando Rua, ibilbide luzeko kirolaria. Hemen estropada eremua. Erneba. Olatuk egiten nahi tukan! Bai, olatuk egiten nahi dela, ikusi ditugu, helikopterotik, bai, nik ere ikusi dut, 0 kalean hortxe, betikoa. Itxasontziak barrura sartu omen dira, eta 0 kaleko horiek atera egin behar dituztela, barreriatik lankideek adirazitakoa. Bueno, ea gutxienez irtera usteli gabe azten garen, orain honetan. Egira abantean, Estribordenak abantean. Semafororik ez? Bai, semaforoa hor da, egia esan ez guretzat ikusteko leku aproposean, baina semaforoa hortxe. Bueno, argi dago hauentzat helburua zein den, kontsolazio txanda irabaztea, eta albaldin bada gero pausutxore ematea, elkapen nagusian. Hemen da Zierbena. Errojupeko saioan bikain. Gero igandean, erdipurdi, Igor. Hori da, bueno, urte osoan bezala Zierbena gora beratxu bat ikusten ari gara. Eta ara, norabideak, hor 2. eta 3. kalean, zulo handi bat ikusten da. Ez dakit, Orio behar bada Baborrera, Kaiku Estriborrera, baina nahiko hurbil ikusten ditut, badia barruan izateko, Ondarroa eta Kalipoak. Ondarroak Zierbenari eta hori segundutxo bat, Kaikuri 2, irteera indartxua, Antiguako amak. Bueno, Miguel, ulertzekoa Zierbenak zer egin duen, Estriborrera nola baitere, babes pixka bat bilatu nahian, hori batetik eta bestetik, itxasbera handi honekin, hor uarte azpian 4. kaleak, ia ondorik ez du. Oso urgutxi. Eta gero gainera izango du, Rankala pantxa alegin. Berriro izango du. 4. atzait bat ere gustatzen, gau. Batez ere joateko, baina etortzeko ere ez. Gero igual bandera handik eramango dute, baina, ai. Epailea tartean, ea nondi dabiltzan. Kaiku kontzi bateko galera jadanik. Beno, Kaiku kaleskapo dabilena, ongi epailea Kaiku bidaltzen. Kaiku mugitu behar du, hortik, ez Orio. Bai, ari da. Bai. Armak azkarra aldatu du ontziaren norabidea. Kalearen mugan. Eta balen arteko tartea haunditzen ari da. Bueno, Ondarroak oso hasiera ona, indartsua. Egira Zierbena eta Ondarruren artean ere tarte oso gutxi dago hor. Hor laizter, asatuko zaigu beste epailea. Ondarroak hori, segundutxo bat. Eta gero Zierbena eta Kaiku, 3 bizkaitarremen, begira. Eta horrein abizua Zierbenari. Epailea Zierbenari esaten, kontuz, soaz Ababorren. Nik horratzetik, etzait iruditzen une honetan, 3. kalean egonagatik, Galipoek, Ondarrutarrei, kalte egiten ditenik, hor. Atzetik doaz zelako zen. Atzetik doaz, eta bai. Berriro ere, abizua. Irtera ona, Ondarroak. Bai, txukuna. Orio, estropaderemuaren beste ertzetik. Egira arroka horiek. Bakar batera da, bai. Hor oso gutxitan ikusten ditugu. Horko arroka horiek. Itxasbera handienekin bakarrik. Eta, begira, horre uartetik, igeldo bitarteko arrokak ere, gaur ikusten dira.
Zierbenaren ontzian dugun kamaratxoarekin, beste ikuspegi bat, Zierbena eta hirugarren kaletik ari den Ondarroa. Garrigarria da, Ondarroa ikustea hain lehiako. 36 paladan, Zierbena, eta Ondarroa 35 paladan. Hirugarren berriro ere. Orain ari zaioen baso egiten, orain bai. Alako batean urdina aterako. Orain bai, pare atorri delako. Niritzat behar luke dagoeneko, Orain bai. Segundu bakar batean dira Ondarroa, Zierbena eta Orio. Eta iruko galerarekin. Gomez ere, Borja Gomez, zenbatetan ikusten den alakoetan, Orantxe, Ieso. Orantxe, hori da. Ez dakigu epaileari kasu egitea erabaki duelako, edo tabarle lineatik pixka mantentzeko agindu diotelak. Beno, Zelaiaren agindutara Ondarroa, Orioren demorata. Aldegin ezinik, urte osoan eratzetik ibili diren Orantxe, Orio jarri da estropada buruan. Zelaiak estriborri eskatzen. Hortik atera kontuak, nondik sartzen den, Hemen estropada ezberdin bat azten da. Beste, ia 1000 metro, balizaren bila. Bate presari gabe. Zierbena ere ez. Orantxe, Ondarroak segundutxo bat ere galdu du. Orioren erritmoa. Orio eta bestaldean Zierbenaren branka ere Ondarrutarren aurre. Orio oso azentatuta, 35 palada nire kronoan. Berzaitz asko, garra espaldan. Kaiku urrutiago ibili da. Bai, eta Zierbena atzerago ere bai. Mikel, beste kontu bat, laugarren kalea kanporantz libratzekotan, oraintxe libratuko da, orain hor hasiko dira sakonerak handitzen eta. Orain laugarren ez, atxai txarra iruditzen. Hemen Orio, gaztea eta veteranoa. Bai. Kosta berea. Hori da. Etxerri estri horretik, Rula Paborretik. Oso asentatuta ikusten zaio, presari gabe, Pasaden astean bukaeran eta arraunketan mostuta ibili zen Orio. Kaiku begira, Mikel, nola etorri den? Kaiku baia barruan asko galduta ibili da, baina behin itxaso zabalera irten da, maila hobeago ematen ari da Bizkaitarra traineru. Eta beste kontu bat, haizea eta haizea ari gara, baina, hor korronte handiak dabiltza, eta horiek ez ditugu ikusten. Etxe goien dugu. Iotarren patroia Orioren momenturik onena hauxe. Bai, orentxe. Ara Manrik hirugarren erakarri du. Gontzaltzanetik. Ara Ostegi bigarrenak. Hiciste final. Hiru! Lau! Mira, aitu! Oain nahi gaitu aldeite! Sigue acabando! Bai, hori zazpireun metro luze horrein. Arraunean ongi bukatzen ikusten du. Eta erritmotik atera gabe hori. Eta mazei paladan. Utza! Proba, marka final proa! Gogoratu, ontzi hauen artean, lehen jardunaldian Orio izan zela azkarrena. Zazpi segundu Zierbenari. Gero beste hogeiko galerarekin Kaiku. Eta urrutiago oraindik Ondarrutarrek. Bueno, eta Orio gaurko helburu polibat badu, laugarren lekuan dagoen Getaria 6 segundura dauka, Mikel, 6 segundu eskasera. Bueno, ez da berdina, 5. edo 4. bukatzen. Kaikuari da atzetik aurrerako estropada egiten. Kampoan no, Kaiku. Segi bukatzen! Atas! Atas! Ura dagoeneko gorantz, Horrandoni kanpos ikusten dugu, Mikel. Aurrekalari, aurten, Orion 5 aurrekalari. Pentsazazu, Altxerrera, Rua, Campos.
Olaizola ere bai, haizu genuen, eta Arauztegi, Mikel Arauztegi ere. Bai, Zierbena orain gara, Ematen du Zierbenaren aurpegirik onentsuena edo, ikusi behar dugula gaur. Hor kanpoan bada oso gutxi agertu da denboraldian zehar Zierbena. Hor mugimendutxua bada, Gainentziak, gainentziak. Olatua dagoen seinale. Hemen dira, Galipoak. Nivel babor! Nivel babor! Nivel! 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 Zer esan duen, ola estribor, nivel babor. Horrek esan nahi du, batez ere, aize olatua eta estriborretik sartzen dela. Pasai aldetik bezala. Orio buruan, Zierbenari bat, eta 180 metro balizara iristeko. Eta orain Kaikuk metro gehiago egin behar, hor garbi ikusten da zen filazio ezberdina. Kaikuk eta Orio. Kaikuk baborra bilatzen. Aizia iparretik. Ea ba. Orio eta Zierbena buruan, ea zein asmatzen duen maniobra egiterako garai. Ea, Orio pantailaren behekaldean, eta goiko aldetik Zierben. Ea ongi trabestuta sartzen diren. Orio zabal. Askoz estuago, Zierbena. Noraino joan den. 9:56 Zierbenari. Eta Kaiku eta Ondarroa, Kaiku aurretik. Bueno, 9:59 bientzat, hori da hartu dutena. Eta maniobra ostean, Zierbena Orioren parean. Oriok ez du asmatu, ziagoan. Eta orain Mikel beste estropada bat azten da. Kirola bera bai, baina barrurantz. Eta orain batez ere baborlana eskatuko dute patroien. Zierbena eta Orio, 4 segundora Kaiku. Eta hurbil, bostera, Antiguako ama. Eta urak hor nahaztua daude, Bagira zen mugimendu. Urak oso nahaztuak daude. Nahazi egin dira. Itxaso errerik ez, baina trapaltxoa bai, argi eta garbi. Zeinen garbi ikusten den. Horen begira Orioren aurrea, begira boteka. Nola egiten duen, kanporantz olatu horre. Kanporantz olatu horre. Zeinen garbi ikusten den. Laeste joko du beste braztada bat. Hor. Urbiltzen ari dira, Hor ontziak, ea ba. Orantxe Orio sartu da Kaikuren kalean. Eta beste ertzetik, Zierbenak 2 segunduko tarte hartu du bere alde. Segi dio, Enaro Zelaiak 7 segunduko atzerapenarekin doa, Ondarroa. Teknikoki oso exigentean dago hor kanpoan, Iparreki aldetik haizea eta olatua, korrontea beste aldera. Kaiku berriro segundua galtzen. Txanda hautsi egingo da bitan. Hala dirudi. Oriorentzat Oriona, Kaikuren kalea baliatzeko. Eta Zierbenak ere nahi izan ezkero baborrera jotzeko aukera. Estropada ere muko biertzetatik Orio eta Zierbena. Hor dago burruka. Zierbenak nahi duenean aldatuko du norabidea. Ea... Oita mazazpi palada Kaiku. Oita mazazpi Orio. Gorantxe, 8 kilometro orduko markatzen dizkugu. Hor kanpokaldean bada mugimentua. Barrukaldean bat ere ez. Hara epaile, Kaiku eta Orioren lehia hori vigilatzen. Orain Orio kolatu gara. Ara. Erasoa, eskatzen du Etxegoiene. ¡Ahí va Marrique! ¡Buena carazo! ¡Ahí va Guiña! ¡Prepárala, va! Segundutxo bat, Zierbena eta Orioren artea. Nola sartzen den olatu, Ufa! Ontzia oso gogortu dakar Orio. Eta bizitu behar denean bizitu eta eman. ¡Sigue atacando! ¡Sigue atacando! Ura dagoeneko gora, Itxas gora, 6:08 minututan izango da. Mira, Zierbena bate presan nire duzun, hor gartxe, etzan eta buka.
baina tartea ez doa gora. 2 segundu lortu ditu, momenturik onenean Zierbenak Orioren aurretik, orain bakarrera do. Oera pasaz oraindik Orio. Iruditzen zait pasaden astean une honetatik aurrera hasi zela arraunketa nola baitere mozten, Gaur eusten ari zaio. Kaiku ere, ez dago, usteko, Gora beratxu, 5 segundura orain. Tamalau palada, bai. Ondarroa 10 segunduko atzera benakin, Kaikuk Ondarroari 5 hartu dizkio. Begira patroiaren lana, beti ere baborrerantz, pultzakako indarrean. Hemen Zierbena. Hogeita hemezortzi paladan, Honetan, 3 palada minutuko gehiago jo Zierbena, Orio baino. Bizi. Eta segundu bateko tartea dago, bien arte. Ondarroa hasi da pixkat erortzen. Kaiku errekuperatzen ari da, eta Ondarroa pixkat aldatzen. Ondarroa erortzen. Bueno, urte osoko nola baiteko joera, ez da? Bai. Aizu, aste batean ezin da miraririk egin, Ligak erakutsi digu zein den bere lekua, demoraldia salbatu dute, mailari eutxi, Eusko Labe Ligan jarraituko dute, kontxarako zelkatu ere bai, zer gehiago eskatu behar da. Lesioak izan da, nahikoa egin du, erraztik bere eskifaiarekin. Eta bandera irabazi. Hori da. Ara, nola doazen. Hori dena gutxi balitz, herriko bandera. Orio eta Kaiku, biak ez trigorrera. Burruka gogorra, Zierbena eta Orioren artean. Kontsolazio txanda hau irabazi nahirik. Eta hor tartean Kaiku. Eta zen filazio ezberdina, Oriorena, Kaikurena, eta bere kaleari egozkor jarraitzen diona Borja Gomez. Kaleari eutxi. ¡Da un minuto! ¡Nivela! ¡Alberto! ¡No te falta, campeón, ¡Ay, colócate! ¡Hay un orden! ¡Listo! Bueno, Mikel, ordu ordena joan da, orain txepiak segundo batean. Ematen du horrela, heldu behar direla hauek balizara, segundo bateko tartean. Baina begira norabideak, Nola eusten dion Borja Gomezek bere kaleari, ¡Sigue larga! ¡Manos lejos! Estropada ikeragarri, gogorrak izaten dira hauek. Jokatzeko eta aurretik jokatzeko bai. Eman eta eman da, atzeti datorrena, ezin atzera utzi. 4 minutos de regata. ¡Remátala! Dale, Bertín. Estropadari errematea. Nion behar diotela eskatzen du Borja Gomezek, baina horren lan egin behar da, lan asko. Eta lan izailenak, dagoeneko gorputzak behin da berriro, buruak gorputzari esaten dionea, baina nora oa. Nondik atera berdia. Ondo Kaiku. Kaiku berriro piztu egin da, Ondarroa bera ere urrutiago ibili da. Horain gora Oriok, irutzen zaita zidela dagoeneko arraunketa sarritzen. Bai. Parean dira, Zierbena eta Orio. Olatua dio, berzaitzi. Bere patroiak. Orio Zierbena, Orio, Kaiku Laura, Ondarroa 9. Ara, bueno, Zierbena bakarrik bere kalean, Orio, Kaiku eta Ondarroa, kalez kanpo. Hemen, Mikel, bukerako txampa zoragarria geratuko zaigu, Eta tendentzia Orioren aldekoa, ematen du izango dela, azken metroetan. Orain gora, 2 segundo azpitik ibili da, eta orain parean sartu. Baina luze, iruditzen zait luze ari direla, bukatzen. 38 palada, baina luze oraindik, Bukaerarik kendu gabe. Eta uera errespetatu zara, begira. 38 eta uera pasaz. Bueno, segundutxo bat hartu dio San Nikolas traineruak Zierbenari. Eta hemen Kaiku, Garmaren agindutara. Gaur, hankekoak aldatu egin ditu Jose Luis Kortak, Apraiz eta Pascual. Berriro esango du. Oso borrokalari eta oso egozkorro, oso tematik Kaiku.
rotazioak egiten, eta mendeurrena dala erronka diote, Sestao aldean, urrengo urtean, ea. Urbiltzen, Kaiku 3 segundura. Bai. Motorra baitu. Begira, Orioren uberan, hor joaten da treneru bat ederki. Hor, Kaiku duan tokian zoragarri joango da. Une honetan, bai, azkarrago nabarmen, Kaiku Zierbena baina. Begira, baina bere Orio zerrati mugitu behar du. Kaiku ere kalezkanpo doa. Ea kaleak. Ez, baina bia daude kalezkanpo, ez da? Oriok lehenbizikoa, Kaiku bigarrena. Orain abisuak Kaikuri. Baina hor, lehentasuna ez du ez batak ez besteak. Azerre, Kaikutarrak. Hor gertatzen da, atzetik, uberan etorrean trenerua azkarrago etortzen da, aurretik doana baino. Txirrindularitzan bezalaxe. Edo piraguismoan bezalaxe. Bueno, Orio oraindik aurretik da. Zierbenari bat, eta 4 Kaikuri. Hor duzu egoiko datu sorta beti. Egoera honek mesede Zierbenari egin diola. Bueno, baina oraindik ez du lortu estropadaren burua errekuperatzea. 43 paladan Galipoak. Azken txampan baia barruan. Orio aurreti dato. 45 Zierbena. Orio aurreti dato. Eta orain berriz begira, lehenbiziko kalera denak bezala, Mikel. Bai. Olatua zabaltzen delako. Oriorentzat izango da, konsolazio txanda. Begira orain olatuak aprobetxatuz. Orio aurretik. Eta beste atzetik, Kaiku. Oso ongi germa, Begira. Hor da Orio. Bai Orio. Bigarren Zierbena. 3. Kaiku. 3 segundutan sartu dira denak. Orantxe Antiguako ama. Bai Ondarroa. 20-0 bat Oriorentzat. 20-0-2 Zierbena. Kaikuk 20-0-4. Ondarroak 20-12. Iragarkiak eta Jaun Andreok. Horezko txanda erabaki horra izango den lehia zuzenean hemen. Kontxako uretan Donostiako 127. banderaren bila. Eguerdion berriro, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi berehala ohorezko txanda, baina aurrez, albiste bat, Oriori, bandera hori atera diote estropada jokatzen ari zela, eta oraintxe ikusiko duzu irudia. Bai, baino. Bueno, 3 segunduko zigorra. Hor bandera urdina ikusi dugu. Bai, eta gero aldaketa, hori ja. 3 segunduko zigorra beraz, Oriori eta honen ondorioz, Zierbenak 20-0-3, 56 irabazi du kontsolazio txanda, eta Oriok zigorreta guztiz 20-0-4, 58. 82 bizkorrago Zierbena, gero Kaiku eta Ondarroa, aurrera Saragandara. Bai, Andoni Camposek argi zeukan, ez? Zigorrarena, bueno, zorionak edo nola ere. Bueno, zorionako ez tekit. Bintzat, ratu txarrau pasadu da, oso azte gorra izan da guretzako, lehenko azten oso burumakur bukatu genuen, ikuste genulako aukera genezkala, ez genuen gure arraunketain hasiera-hasieratik-an, eta bueno, etzan atea. Horren ondoren, azte oso gorra pasadeu, oso burumakur ronga, eta bueno, pixkanaka saiatzea buruei buelta ematen, baina ez da erresa, ez gara profesionalak ez gaude ontako bakarrik, ontaz aparte beste 1000 gauza ezkau gure bueltan, da bueno, da nahi aurreitia saia da, eta kasu hontan balore estra bat jartzia arrauneako burua ondo eukitzeko, hori estra. Eta azkenen gaur, bueno, tanda irabazi deu, 3 segunduko zigor horrekin, orduan ja bigarrengo postua atzeatzekea, baina, bueno, alden guzti jain deu, eta eskerik asko ematia bakarrik atzait, hori joko horri jai, emateigun apoio batikan, eta segitzi haula hola, ze gure lanak aurten bezala ondo iten jarraituko deu, eta espero du, bai urrungo azten ligan da bai datorren urtetan, posak ematen jarraitzea herri jai.
Eskerrik asko Andoni gure ontzi honetara igotzagatik eta zorionak. Eskerrik asko zuei, Sara. Eta ospatu dezatela, mutilek orain azer xamar eta nekatuta egonaren, herriko emakumeen taldeak lorturiko garaipen handia hemen Kontxan. Bueno, astear da, Ibon, gizonezkoen orezko txanda. Bai, bueno, zer esango dugu, gehiago ez da gola eskatzerik, Mikel, iru trenero, 7 segundo, 8 segundo eskasean, lehenbiziko kaletik Getariarrak, eta, bueno, hemen urte osoko lanak egina daudela, eta txanda hasi zain gaudela, ez besterik. Bueno, Getarian mugimendu batzuk bai, adibidez, Urko Gurrutxaga dugu Ababorren hanketik zelaiararen tokian, ez da? Hori da, eta, bueno, Zilborran ere dela ozen aldaketa, Larrañaga nola sartu den 3. posta horretan, idiak ez postetik eta bar, bueno, aldaketatxoak eginda eta esperantzaz gainezka Getariarrak. Hemen Go Bizkaia, errentaren jabe denak 7,64, Hondarribiari gogoratu 7,70 Donostiari. Aldaketarik ez Go Bizkaian, ez Ama Guadalupekoan. Gaur 8 aritu zen, eskifaia tripulazio 14ko bera, nahi den bezala. Eta 4. kaletik hariko den Donostiarran ere, beste hainbeste. Hau da, hautagai nagusien entenatzaileek kuadrilla mantentzea erabaki dutela, alegi. Hori da, hori ikusten dugu, Baborra Zilborra, inolako esusteko hori gabe, eta niri guztua ez bere arpegiak, Mikel. Ze kontzentrazioa arpegi, banaka. Badakite oso ondo, zer datorren hemen. Egurra, sufrimendua, lana. Ben, gakoa edo zein unetan, egon daite, giltza. Baita irteran ere. Solo 5 de proa. Hortxe ditugu labontziak prest. Getaria, bitik, bigarrenetik Hondarribia, 3. Bermeo, 4. Donostiarra. Aize pixka badabile, bandera horiek kateatuta daude. Kieto zai. Begira ez tatxak, Getariarrena zuel, laso. Baiak orainik aginduak ematen ari. Kietos. Tensa! Argi, tensatzeko. Balekoa irtera. Bueno. 7 segundua eder ditu, Bermeo. Hori kudeatzea da erronka jentzat, eta horiek hankaz gora botatzea, Hondarribia eta Donostiarraren helburua. Momentuz estropada buruan, Donostiarra eta Bermeo. Nire ustez ateratzeko kalerik kaskarrenak dituzte. Ja norabideak, Coja la testigo. Nos vamos. Aurrera. Berrogei palazi gora denak. Erasora, danak, gaina Bermeotarrak. Bagoaz, bagoaz. Argi norabideak. Orzulo handia, 2. eta 3. kalearen artean. Ea zer erabaki duen bakoitzak. Eta zergatik. Orantxe, minutu bateko tartea beteko da, minutu bateko lana. Urdaibaik Donostiarari segundutxo bat, eta Hondarribiari 2. Bai, beno, Hondarribiaren irtera deigarria, 2 segundo galduta, gehitxo bezala begitatzen zen. Eta Donostiarrak badaki ateratzeko kalerik kaskarrena duela, eta orain jo beharra daukala. Argi hor, Getaria bere kaletik, eta Hondarribia ere bai. Getaria zikinari ies egiten. Hemen berdea. Bueno, lehenbiziko txampan... Udabe, erritmoa markatuz, bai, bon. Lehenbiziko txampan, Bermeo eta Donostiarra jo dute, Hondarribia 2 segundo. Oraindik lehungunean oraindik. Donostia horretik! Sigone! Getaria kokatu da hor, Donostiarra eta Hondarribiren artean. 2. minutura goaz. 3 segunduko galera Hondarribia. Argi, ontzi bat aurretik. Hondarribiarekin. Bermeotarrak, bai. Donostiarraren irtera gaur ere zoragarri. Bermeo, 3. kaletik, branka aurretik sartuta. Bai. Kudeatzeko modu hobeagorik ez dago, ez? Honena. Hasi, erasoan eta tartea zabaldu. Gutxitan ikusi dut ontzi bat, pasaden astean, Bermeotarra zen. Uartera,
Bueno, leher eginda, ustuta ekarri zituen, argi, Donostiarra nora joan den. Nabarmen, 3. kalera. Zergatik, horko, bueno, sakonera gutxiko puni horiek, errepunta horiek, zereit. Ies egin hortik. Bermeok hasire indartsuarekin, 2 segundu Donostiarrari, 3 Hondarribiari eta Getariari bat gehiago, 4. Begira raunketa, oso asentatua Bermea. Oso asentatua. ¡Siguiente remate! ¡Momento ona! ¡Atrás! Hondarribi bat, Donosti egin batean! ¡Ahí va! 28 palada de Hondarribia. ¡Sai arrastre! ¡Bat! Bermeok eutxi egiten dio lortutako errentari. 3 minutuko lanean, 2 segundo Donostiarrari, 4 Hondarribiari. Getaria bostera. Oraintxe 2 puntak libratzen, Mikel, Ikusi nahi dut Donostiarrak orain dikez, hemendik minutura edo, ze joera hartzen du. Frankala libratuta, bantxa libratuta. Irteera, Bermeotarrena. Motorra jarri eta eman. Zaferminetako txikinazo bezala xe. Estropadako lehen laurdena bete da, Bermeok 2 Donostiarrari eta 4 Hondarribiari. Getaria 6 da. Begira, denak ere Donostiarra nabarmen estriborrera, Urdaibei bere kalearen estriborraldetik, eta Hondarribia ere bai. Lehen kalearen muga, Hondarribia. Oraintxe abizua Donostiarrari. Baina Urdaibei etzaio komenik erra hortan sartzea, Bermeo Urdaibai, aurretik. Ai, palo horiek, Segundo bakar batera Donostiarra. Bermeo hori uste dut etzaiola interesatzen orain, hor baborrera jotzen eta aztea. Eta iruditzen zait, Donostiarraren ontzia orain hasi daitekeela libratzen. Bueno, ea ba. Aranberri entzuten dugu. Hondarribia bosteko galerarekin, Askotxo. Olatu alda hori? Getaria 8, ala eta guztiz ere Getaria, horrezko txandako apalena izanik, kontsolazio txandako denak baino, segundu bat bizkorra. Ze bukaera, kale jarta kompainiak, horra. Rizi, Marruska, 28 paladan. Azkardoa, Mikel, ontzi hori. Azkardoa, Bol Bizkaia. Eusten dio alduen bezala Donostiarrak, baina Hondarribia sufritzen ari da, Bai. 6 segunduko galera ama Guadalupekoak. 6, gehi beste 7, 13 lirateke estropada puntu honetan. Atamaranetik eta oso libre ikusi dut Bol Bizkaia, ontzi hori. Indarra, batioak, motorra. Hor jarri du, motorra lanean, Iker Zabalak. Beno, orain Donostiarra, Urdaibai ez da, gerratan sartuko, Eta orain Donostiarrak sakonera gehiago izango du. Hondarribia sufritzen, Hondarribia asko sufritzen. 2 segundu Donostiarrari, 6-7 Hondarribiari. Hor kanpokaldean orain Getaria 11ko galera eta konparaketan Orioren denboratan. Gogoratu gero Oriok 3 segundoko zigorra izan duela eta kontsolazio txandan zierbena izan dela azkarrena. Baina banderari begira oso urruti daude. Beraz, hemen dago lehia. Bermeo eta Donostiarra aurreti. Une kritiko Hondarribiaren zat, Oso kritiko. Asko galtzen, kanpora. Eta beste 8 metro falta dira, Baliza... Sigue la larga! ¡Listos! Solo un momento. Rompe el poco. ¡Guasay! ¡Se aguayo! ¡Momento bueno! ¡Guáseme! Paratu, Bermeotarren bizkarra, Hondarribitarrena. ¡Bat! ¡Ey! ¡Iru guasay! ¡Bat! ¡Ey! Hondarribiak orain erio batean sufrituta heldu beharra du balizara. Ziabo gaun bat egin eta ea gero poparian gauza zuzentzeko modurik badagoen. Momentuz asko galduta doaz berde. 36 parada. Eta alderantziz, Donostiarrak eusten dio Bermeoren eraso handioni. Ongi bukatzen, presarik hartu gabe.
Vete, Bruni! Hor begira, aurrean, Cesar Barda, ze barbar. Arrastra! Hogeita hamazazpi palada. 2 minutos patio boga, Bosteun da laro metro falta dira. Argo zabe! Calleja eta Kaion erritmoa markatuz. Esta. Gol Bizkaia. Begira, bandera haiek. Nola jotzen duen, Ipar ekialdeko haize horrek, nabarmen. 21 kilometro markatzen ditu orain ane momentu. Argi Donostiarrak aurrere kanporantz, metro gehiago bine oso azkar dago. Oso hurbil dago. Oso azkar. Sali, Josu! Sali, Joande! Hemen Getariarrak, 15 segundoko atzerapenarekin, orain Zierbena eta Kaikuren atzetik leudeke. Bueno, hau buruz-buruko bihurtzen ari zen dagoeneko, banderarako lehia. Ibarribiak 10 galera brankaz, eta Donostiarra hor kanpokalde horretan, parekatu eginda, Bermeo horrekin... Azkarrago Donostiarra Bermeo baino. Eta buenas! Listos! Ahora! Jo, egin dute Mikel, Hauek erritmo altu bat eta egurra. Neurriak aparte, hori ez dakigu ze jarri duten, baina hala dagoela garbi daukagu. Rectoador! Sacho muy malo aquí, Sacho muy malo, no le sale. Sartu iragarri du, bai. Trabez pasaitik, Dagonik eta izerik txarrena, girorik txarrena, hau da, haundia ez. Amorragarria ez du horrentzen. Donostiarra branka aurretik sartuta. Luzea harrigarria iruditzen zait Donostiarrarena, laugarren kaletik. Niretzat, gero galdetuko dugu txarrena, ateratzen. Hondarribia 10 segundoko atzerapenarekin, Getaria 17. Han Alberdi, nola askatu duen, Arrar motza lotzen duen kakoa. Ea ziagoak, Oriok 9 eta 54 maniobran. Trabez. Itosta aurretik Donostiarra. Donostiarra sartzen aurretik, gehiago zabaldu da Donostiarra. Ea, ateratzea. Itxiagoa Bermeorena, tabiadurarekin gainera, Bai, ziaboga hobea, Bai. Bizkaiak ziaboga hobea. 9 eta 34 Donostiarrak. 9 eta 25 Bermeok, Hondarribiak 9 eta 44, Oriok lehen egindako denbora. Eta Getariak 9 eta 52, orain arteko apalena. Aizea handia hor, 20 kilometroko aizea hor. Maniobra ostean Bermeok Donostiarrari bat, Hondarribia 13-ra. 13, gehi aurreko azteko 7, 20 segundura. Lehiatik kanpo gaurko giroarekin. Ea orain, barrurantz, iruditzen zait, Bermeok hirugarren kaleari eutxu. Bermeok maniobra egin du, ona, lehen luzea, borobiltzeko, eta orain, 2 segundutxo ditu Donostiarraren aurretik. ¡De bandera! Olatu luzea, 3 segundo, Poparian, horari da. Beitu ze abiaduran datorren Bermeo. Beitu ze abiaduratan datorren Bermeo. 1 minuto por minuto 12. Bizkarran erorketa hori. Donostiarra. Katxo malo babor, lehen ere berdina esan du kanporantz. Hondarribia 15-eko atzerapenarekin. Getaria 22. ¿Listos? Edo kubirai. Donostiarrak, horatu eruditu zait Donostiarrak. Ziabogan segundu bat bizkorra ibili dela esan dute epaileek Donostiarra. Baina orain egan egiten. Ziaboga osotasunean hobeagoa egin du Bermeo. Argi Donostiarrarek. 4 delante. Sigue. Atrás. Orain lehenbiziko txandarenak korronte gehiago, baino korronte gehiago txango dute, barrurantz. Eta pasatzen den minutu bakoitza Bermeoren alde. Bermeo kontrolpean du estropa. Bai. 3 segundu Donostiarrari, gehi altxorra, beste 7. Eta problemarik ez du nahi, begira nondi datorren, garbi, 3. kaletik. Etzait iruditzen orain Gorka Aranberrik estriborrera jo, eta ispilutan sartzeko arriskurik hartuko duenik. 4 segundo, eta Donostiarrari orain, denbora agortu egingo zaio. Orainik ezin eman buelta egoerari, eta bandera urrutiago. Nolabait, seguruenik Hondarribiari gertatu zaiona. Segundua galtzen hasi da, Ziabogan adibidez tartea 9 segunduakoa zuen,
Bermeorekin, eta orain gauzak asko larritu dira, 17 dator Hondarribi. Aste osoa pasa dut esan ez, gaur diferentzia handiak izan zitezkeela. Zergatik marea biziak direlako, aurten alako marea txikiagoak Zierbena izan genituen, Ondarroan izan genituen, eta ara, zer pasatzen. Lehen txanda irabazi duen Zierbena baino 3 bizkorrago dator Hondarribia, 3 bakarrik. Postera diferentzia. Bueno. Bermeok. Mikel. Oso hurbildu jadanik bandera. Gozatu bestelanik ezia, Sigue que no te pares. 1900 metro falta dira. Dena alde, hor dagoen eskarmentuarekin. Tartea gora doa. Eta aurretik 6 segundo. Eta orain arraun egingo dute, bueno, Miel Mindegiarena, ondo naiz koran egiten zuela aurretik zenean. Berdina, Bermeo. Gainetziak. Gozatzen ari dira. Atrás! Momentutxo bat izan dute hor, Donostiarra asko hurbildu delako, eta nolabait bantxa ingurutik kanpoko balizetara, hor momentu oso ona izan du Donostiarra. Baina, ziabogan, pitin bate bizkorrago Bermeotarrak, eta poparian, bi traineru jadanik. Beno, iruditzen zait, arrauzale neutroak nahi baino, berdintasun gutxiago izango dugula. Bantxa parean, Ibon. Bai. Bueno, orain hor gertaliteke, olaturik handienak hor arrotuko dira, baina gaur olako lantzagirorik ez da. ¿Listos? Iker Zabala zodiak. Diferentzia gora doa, 6. 5 minutos y bandera. ¡Ay! ¡Más 8! 16 delante. ¡Sigue! Kaion, portugues, baina. Anuna nue, horrean Ander Zabala, pasaren urten eta arruan zen. Lekitxarra goikoetxea eta ondo harretara azkarate. Airean datoz, Mikel. Gozatzen, airean datozen. garaile sentitzen dira. Eta besteak, ondo, Donostiara txukun, baina ja segundua galtzen. Eta ja segundua galtzen. Oso urruti. ¡Más 9! ¡17! Bene. ¡Sigue! ¡Y sumar, me cago en Dios! ¡Sigue! ¡Atrás! ¡Por la larga, Geray! ¡Vale con esta, campeón! Biankekoa, Uztarri bereko idia bezala, bate batean. Ubera pasaz, 38 palan, ubera pasaz, ia metro. Txapeldunek bezala, egia da. Txapeldunek bezala. Bermeo Urdaibaik erakustaldia eman du hemen Orezko txandan, eta baian egin beharreko azken zatitxo hori, festagiroko amaiera izango da. Bo Bizkaia ontziko protagonistetza. Iaia indarrik egin gabe nola dakarren, ontzia. ¡Bola larga! Y entramos en la bahía. ¡Ey, solo nivel, favor, no te caigas, Miquel! ¡Prepara! Nivel askatzen die. Zepuka, bizkarra baliatu eta bukatu. ¡Iván! ¡Apunta para el currículum, chaval! Gozatzen, dagoeneko. Festan dagoeneko. Palmarezak eta errepasatzen. Luze bakar batean Donostiarrari 9. Normala izaten da, hemen Donostian, Mikel. Luze hau, eta horrela izango dut, ikeragarri luze egiten da, batez ere, atzetik datorren arentzat. Atzetik Hondarribia 22, Getaria 32. Eta nahi zarritzen, diferentzia handiak, gaurko kironekin, marea bizionekin, ez da harrigarri. Hemen berdea. Zerkapen nagusiko bigarren postua Donostiarrarentzat izango da. Eta Hondarribiak brontzeari helduta. Hondarribia, ara. 38 paladan. Baina ikusten da aurretik datozenek, Mikel? Beste zizpa bat akartela, Bizkarrak botatzean eta antzematen da batez. Arraunketak ere diferenteak dira. 10 segundora igo da Bermeotarren diferentzia Donostiarraren aurretik. Sí, bola clara ahí, cubiertas. ¿Listos? ¡Vámonos! ¡Ahora! ¡Más 12! ¡12! Erakustaldia, Erakustaldia handia. Baina lehen Arrankaz eta popari. ¡Ay, Iván! Donostiarra oso ausart. Baina orain, ezin erritmoari. ¡Portu atrás! Portu esentzat lehen bizikoa izango litzateke. ¡Desvirgado!
¡Atrás! ¡Atrás! ¡Vaya, Ametsa! ¡Ametsa! ¡Sigue, campeón! ¡Andrés! ¡Vamos, campeón! ¡Dale, Iván! ¡Va! Hauei bosta jola zaiegia, diferentzia. Hau festa giroan doaz. Mira la palabra, campeón. Gozatzen, gozatzen. Garaile sentitzen dira, 11 donostiarrari, 22 Hondarribiari. Hori da rauketa, hori atera dutena. ¡Rose! Baia barruan, azken lanetan, 500 metro. Ez du inolako arriskurik hartu Gorka Aranberrik, Hirugarrenetik etorri. Amunarriz eta bere mutilak. ¡Pescado vendido! ¡Pescado vendido! ¡Segui! Cuando diga yo, Ander. Chavales. Eta kore egin dute gainera. Eta kore egin dute. Mira la pala, los vamos. Un minuto. Hala, azken alegina. Baborrera bezala, ari da une honetan egiten, Gorka Aranberri, hala iruditzen zait. Hauxe daba nagusitasunez Donostiako bandera irabaztea, Mikel. 2016an lortu zuten azkenengoa, 2022an 6 urte beranduago, Bermeo nagusi! Tabero! 41 palada orain bai. Dale, txapeldun! Ander! Segui! Getariak laugarren postua jokoan, Hortxe, sortxe bederatzen. ¡Iván! ¡Campeón! ¡Una nueve! Urleunean orain. ¡Dale, Coro! ¡Sigue! ¡Carlos! Banaka mutilak ¡Andrés! zendatzen ditu. Hauek banaka-banakakoak diratenak ere, Bai, horixe. Eta bi, portu! Salsa burua, portu! Salsa burua, Donostiarra berriro 10etik bera. Dale, Bermeotara txapeldu sentitzen dira. Liga ere bai buruan, datorren larunbatean etxean estropada. Nagusi gara, kudeatu errenta. Segui, mutilak! Ba, Bermeora, Mikel, Bermeora. Bai, horixe. Hemen da Bou Bizkaia. Txapeldun, 127. bandera. Bai, Bermeorentzat da. Erne, Donostiarra. Bai, Donostiarra bigarren, 8 segundura. Eta 3. Hemen txedator, Ama Guadalupekoa. Hor dira Hondarribiarrak. Egun latza. Bai, 3. Hondarribia 19:48. 30 azpitik behar du Getariak, 4. usteko. Hemen Getaria gaurko sailkapenean 7. eta orotara Orioren atzetik. Behin-behineko kronometraia kontuan hartuta. 2 egunetako denboratan Bermeo nagusi 2. Donostiarra, 3. Hondarribi, 4. Orio. Hemen dira. Eta posaren posez Bermeotarra. Zer esango du gaur Gorka Aranberrik? 7. ez da? Bai, nire estadistika oker espadago. Aita Manuel 9 dago, goi-goian, San Pedrorekin, Juan Lizarralde Altxerrik, Oriotarrak 6 zituen, eta Gorka Aranberrik ere bai. 2. tokian jartzen da patroia hundien zerrendan, Gorka Aranberri, Zaraustarra jaiotzaz eta garaipenak ikaragarriak lortutakoak hemen, eta begira, ze posa, begira, ze momentu zoragarria Bermeotarrentzat. Estropada egin dute Mikel antologiko hasi eta buka, hankolunga indartsua ere. Eta Iker Zabalarentzat ere, egun handia gaurkoa. Bueltatu da, herriko traineruaren ardura hartu, eta irabazi. Joan zen urtean ere bera izan zen garaile. Baina, Santurtziko prestatzaile bezala, orain 8. garaipena du Iker Zabalak kontxan, 7 liga ere baditu. Beraz, nola pasa den Orbaina, zoriontzera. Egun handia da gaurkoa Bermeotarrentzat. Keinu polita, Mikel Orbaina, Mikel, ala behar du. Kirol legez. Gaur kolpe handia hartuta Hondarribia, 23 segundora. Donostiarra ere ongi, hauzar, ateratzeko etzuen kale honik, baina ongi, oso ongi ere. Donostiarra oso lehiakor, eta behartzen bezala
ausart ikusi dugu. Hori da. Zu 7 segundu atzetik baldin bazoaz, zirte ausart. Gero gertatuko da, gertatu behar dena. Baina zu irten behar zara, egoerari buelta emateko ilusioarekin. Horretara. Helburu horrekin. Gero argi ikusi da poparian, bermeotarrak beste maila batean daudela, eta azkar joan dira segunda pilatzen. Eta zorionak eman. Bai. Eta etxera bazai. Eta Donostiarrentzat, hau beste pausu bada. Hemen, etxean, bigarren postu horretan eta banderaren lehian ibili izanak, asko balio du Igor Makazagarentzat eta bere kuadrilarentzat. Ate jokari dira, Donostiarrak pausoari lotuz, bigarren sailkapen nagusian Bermeo bezalako talde handi baten atzetik, abek banaka-banakakoak dira, hemengo arraunlari denak, eta, behon dira Donostiarrak bigarren leguan, bakarrak irabazten du, baina maila oso honetik gorako eman da. Laizter protagonistekin izango da, Sara Hemen Gandara. txenago. Aurrera, Sara! Gorka Aranberrirekin, zoriona. Eskerrik asko. Hasi eta bukatu arte, nagusi. Olako aberitako zen prepauta ekipo hau. Eta ekipo ingabeze ona esategin unen hauzan. Lertzia fataltza joan eta ekipo beti izan da bezala egun handitan lertu inda eta gaur hoxe inbertzun eta hasieratik demostratu. Ez dut duda ikusi. 6 urte eta gero, Bermeo kontxako bandera irabazi du egun handia Bermeotarrentzat, Bai. Egun handia danantzako. Gora berak asko izan dira, Bermeok azken 6 urteetan irabazteko auxilio asko ikitu, auxilio gabe etorri da, eta utzitako tokien, 2016 untzin tokien berriro hartu du, egun igualetan gaina. Badakit talde bat zaretela, baina zu zeu ere azpimarratzeko eguna daukazu, kontxako banderetan bigarren tokia hartu duzulako sailkapen nagusian. Bai, ez dakit. Olako zeak informazioak eta datuak, ez dakit. Bertigo pixkat emateu, ez dakit. Beitu, 7. aldiz irabazi dut, eta gaur inoiz baino okerron izan. Urduri, urduri loikin ezin da, eta beste aldeetik esaten nuen, hola espan ginen alperrik gango ginen, hola espan izan ja arrauna utzita berko nukez, ilusio honekin egotia ume txiki hau desela ibili naiz, asko disfrutatu dut, estropa guztin, lana zehon eta lan bikaina indeu. Ez que, zuk esan berri duzu, azkenean aurkariak ere hor daude, eta lehiakortasunaren seinale da hori, ez? Bai, joder, 7 segundu ataken ditun, baina txanda diferentetan da, beti duda hori gehatzen zaizu. Tanda berdinetan izan baginan ondarri bikin abertze pasako zan, bagenik igune behaik kale hona etzuela lehengo zean eta ze maila dakan. Eta urte guztinguaz gerra baten eta gaurre pentsatze ginune ala izango zala. Eta aldamenen bestia genekan, bi aldetan genezkan favorito banak eta gu gure lan aiteategea eta zora garrin dugu. Bazei gozatzera, zorionak eta ondo astindu bandera, Eskerrik asko bai. Gorka Aranberri, 7 ditu bai, 7. Aita Manuel Handiaren atzetik, bigarren tokian kokatu da zelkapenean. Hori ikeragarria da, Kontxako historikoan, Mikel 27 edizio, eta patroi handia esemat izan diren, bigarren amentxe daukagu, bizi. Gaur, ziabo garri egin dute, Oso ona, oso bizkorra. Kakoak beste batzuk ere izan direla, baina hor Donostiarraren nolabaiteko voltereta edo bertan bera utzi duela ziabo horretan. Aukerak ere bat murriztu dizkola. Eta ziabo gairteeran, poliki, hanka. Hau da festa! Akuariun aurreko arrapalan! 8. ondarroa, zelkapen nagusia. Hauentzat hemen egote utxa, Mikel, egin duten urtearekin, oso baleko. Garaipen bat. Zelkapenean, 2 egunetako demorak batuta, 38 eta 57 Bermeoren demora. Donostiarrak 39 eta 13, gero 3. brontzea Hondarribiarentzat 39 eta 27. Mikel. Aurrera, Sara! Iker Zabalarekin nago hemen, bestera batean ezin zitekeen izan, oso posi dago eta zorionak, Iker. Bai, eskerrik asko, oso posi, bai. Ez dakit nola zauden, nola sentitzen zaren? Bai, igaz baino lasai haue, emoten dago ja kostumbratan hauena, eta hau esan txat mutieri, hau emoten dago Disney World dala, bai hau ez da bizitza normala, normalien, ez da normala horren beste gauza irabaztie, bai, olatuen gauz, ondo aprobetsatu dugu, momentu honien, mutiek oso fuerte dauz, gaur disfrutatu, kristolako lana indauie, Bermeora jungo gara, Bermeori bezu mongo txagu, eta gero ja bihartik aurrera ligari pentsaten ja.
6 urte dira, Bermeok ez zuela bandera preziatua ulortzen, imaginatzen dut gogoa ikaragarria zala, eta gainera, 7 segundoko abantaia alde izatea horrek lagunduko zuela. Bai, zer esan ipez, behin ikusi da, ja ondarre berabe, bai, seguramente atxin ikusi da niko, ja horre buruek ez dauz ondo. Hor, beti izaten dugu, renta txikizie dela, baina alde okitxie oso gauza hona dela, eta burue bueltak emoten dauenien, bueno, gauzi da gaur piztolako estropa egin dugule, eta ja ni neu ja ligari pentsaten hau. Honekin bidauena da gozatu, ondo jan, ondo edan, ze azkenin ja ziku dauze mutiek, eta zorionak Bermeoko herrizeri, Bermeoko trainerueri, eta ametik tale kandelako asozaziniuri begutzate apada bat eman, eta gaur danak pozik. Zorionak, joango gara danok, Ciudad San Sebastianera orain, bandera nola astintza duzuen ikustera. Osondo, eskerreko zueri, agur. Iker Zabala, posaren posez. Jera ikaion ere bai, pututa. Bai, jera ikaion, joan zen urtean garaile Santurtzirekin. Hori da. Eta horten jarraitu. Medinak Mikel Inu talderekin ere bai, Kaiku Santurtzi aipatu duzu, eta Bermeorekin. Eta bek lehen ere aipatu dugu, banaka-banakako arraunlariak, botilak dira, baina gauza bat hori izaten da, eta bestea osagai honekin, zumitz honekin, otarra egitea ona. Eta hortan asmatu du, Zabalak eta Zorionak hemendik. 19:16:02 gaurko denborak hauek. Donostiarrak 8 gehiago, 22, Hondarribia, Zierbena 27. Orio, gogoratu 3 segunduko zigorra izan duela, 28. 28 eta euneneko batzuk gehiago, Kaiku galdu ditu. Getaria, 7. eta 8. Ondarroa hauen artean segundutxo bat. Eta bi egunetako datu guztiak batuta, garaile Bermeo Urdaibai, 38, 57 eta 58. Bigarren Donostiarra, 16 segundura. Hurbilen ibili da, eta ala eta guztiz ere, 16 segundura. Minutu erdira Hondarribia. Minutu erdi. 57 hori jo. 5. Getaria 58. Eta gero, atzetik Zierbena, Kaiku eta Ondarro. Abantaila ikeragarriak, abantaila askotan gertatzen den bezala. Askotan gertatzen da, eta gaur gainera marea biziak, nola tokatu diren. Eta oran, lehen Orioko emakumei buruz esan duguna, hauek orain hasiko dira, egin dutenaz ohartzen, eta goizean goizo hasi den eguna noizko bukatu. Zabala nola nahi ere, nola dagoeneko dira, ligan pentsatzen zegoela, serio, eta gaur disfruta dezatela, eta ambizioa ikeragarria da, entrenatzailea askorena, baina onena ere bai, ikeragarria Zabalaren. Dudari gabe, begira zaleak ere, urertzean, momentu honetan zenbat arraunzale, iragua zale, eta denak orain Bermeo lagunduko dute agintarien ontzira. Eta bide batez, esan dezagun, datu danak aipatzea ez da egokia izango, baina Zabalak, 8 hauek, lehenengoa Castron irabazi zuen, arraunlari bezala 2006an, gero Bermeorekin 2010, 11, 14, 15 eta 16, entrenatzaile lanetan hasita Santurtzirekin, eta orain Bermeorekin, bere herriko traineruarekin. Hemen Hondarribiarrak kaian, zaleak leial, mutilak animatzen, saiatu dira, baina gaur ez dute asmatu. Ez dute asmatu, ez brankaz eta ez da poparian. Lehen aipatu duzu, Donostian askotan gertatzen dela hau, bandera irabaztera etorri eta urrutik geratu. Bueno, Hondarribiaren inguruan zer esango dugu. Bolara bat markatzen ari den ontzia dela, 3 urte jarraian irabazi zituen, iaz ezin, gaur ere ezin, baina normalean bera jartzen du langa alegia. Hondarribiari irabazten dionak, banderetik oso gertu izaten da. Eta hemen di, Mikel, Urko Redondo ikusi dugu, gaur goizean, ez da bolada ona pasatzen ari, Osasun aldetik eta abar, eta bultzada handi bat. Bultzada handi bat, merezi du eta behar du. Bai. Une honetan. Mikel. Aurrera, Xabier. Bai, aipatu zuen hemen direla Hondarribitarrak, hemen da Mikel Orbañanos entrenatzailea. Beno, ez da posible izan, eta gainera alde hundiarekin irabazi du Bermeok, ez dakizuei atzetik ikusita zer gertatu zaizuen, edo kontatu zen, Mikel? Bai, egia da, aste guztien, mimuekin eta ondo preparatu dugu estropada, baina, ez zaigu atera.
hasieratik ikusia gaur martxa ezberdin ematen genbiltzala, eta alde horretatik, ezin izan dugu, gehonen bertzio honik atera gaur, eta kirolak ebaitu gauz hauek, eta gaurkoan behintzat guretzako egun iluna, bai. Hau aztertuko duzu pentsatzen dut, lasaiago, baina oin bote prontoan gakoa edo arrazoia zein dan, Miguel? Ez, ondo junda esan dizuten bezala azte guztin zehar ondo ibilik, baina, hasieratik ikusia, ez gala, gune egin duen martxan ibili, eta, aztertuko dugu denboakin, oain goiz da, baina, saiatu behar da, berriz buru altzatzen eta ondo bizten. Esan Bermeo Urdebe izorionak benetan estropa pikaina indutelako eta merezimendu osoz kontxantuko edizio irabazlek izan dialako. Bi igandea kontutan hartuta ia minutu erdiko aldea, hau ez da benetako aldea, ez da? Ez iruditzen udara guztin zehar ikusi duguna behintzat, lehenengo posteetan lehian ibiligea, oso pozik gaude, indeun udara guztiakin, baina gaurko estropa behintzat ez da gure bertzio honenik izan. Eskerrik asko eta animo. Bale, zuei. Orbañeros jauna, jator eta hausnarketa egokia eginda gainera. Bai, esan du udara osoan ikusitakoa ez dela hau, kontxan olako gauzak, Mikel, aipatu du, gertatu egiten dela irabaztera etorri, eta nor bere burua aurretik edo atzetik ikustean, horrek diferentzia asko markatzen duela, eta Orbañerosek berak esan du, ikusi egiten zen, gaur beste martxa bat eraman dute. Bizkarraen erortzean eta antzemat ez. Eta gainera atzean geratzen zara eta baliza oso urruti ikusten du. Oso urruti. Bai, joaneakoa bai eta batez ere bueltakoa, itzulerakoa. Oriotarren festa, gogoratu, Orioko emakumeek, estropada handia eginda, emakumeen 15. bandera irabazi dutela, gaur helmugan oso hurbil izan dute Donostia Arraun Lagunak, baina bi egunetan azkarragoak izan dira. Orantxe Hondarribiarrak, ontzia bizkar gainean hartu eta lehorreratzen, berdeak txalotzen eta besteak ere bai, errespetuz. Hala behar du. Mikel, eta selkapen eguneko asteazkenean esan genuen, irudi hau faltan botatzen genuela, eta hause da, kontxan, indargune handitako bat. Gertutasun hau, zale eta arraunlarien artean dira. Hau da betiko kontxa. Hori. Bueno, garailearen azken minutua ikusi behar dugu, Bermeotarren erremate hori, Bermeotarren nagusitasuna, lehenago heldu da, eta bukaera hori festa giroan egin dute Bou Bizkaiako partaideek, patroiak eta arraunlari. ¡Iván! ¡Campeón! ¡Una 9! ¡Alta burua! ¡Sale Colón! ¡Sigue! ¡Carlos! ¡Vamos, Ernest! ¡Andrés! ¡Enorme campeón! ¡15 más! ¡Ah! ¡Eta David, por tú! ¡Alta burua por tú! ¡Alta burua Risi! ¡Alta calle! ¡Dale de concha Geray! ¡Sigue! ¡10! ¡Va! ¡Mil! ¡Iru! ¡Soy botella! ¡Soy botella! ¡Última! ¡Sigue! ¡Ay! ¡Ay! ¡Dale, no va a ser! ¡Haz sola, Iván! ¡Beste Iru! ¡Va! ¡Bien! ¡Se acabó! ¡Qué buena palabra! Bueno, hori izan da, errematea. Mikel Grazia egin dit, altxa burua Risi, Galiziarra jarri du, euskaraz altxa burua egin dit. Altxa burua, baina lehertuta bukatzen duzunean, ez da erresa hori. Hor arraunlari, on asko dira, bat ezin da nabarmentu, baina iruditzen zait, Risi batek hor betetzen duela. Denak bere funtzio bat, taldea bizirik mantentu, kiragarriz mantentzio ez, kontrainketik marruzka eta bar, eta ari mesua. Risi gainera, entenatzailearen erabateko konfiantza du, sinisten du, guztiekin hitz egingo du, baina batzuen esanak eragin gehiago, entenatzaileak entzundako hitzoietan, eta Risi Iglesiasek 5. garaipena du Kontxan, eta bat izan ezik,
denak Bermeorekin. Horixe esan behar nizu. urtekoa Santurtzi. Lehenbizikoa nor dute, portugesek izango du? Bai, hasi berria, portugues. Martinezek, Ibar Martinezek, pentsatzen du? Martinezek begiratu inbarko nuke, ekarri dudan sortatik. Nik uste dut Martinez. Martinez Bermeotarrekin bai, dudarik gabe. Hori da. Eta bestia, Tabero, iruditzen zait, 2008an, zela, artean. Eta aipatzekoa da baita ere, Unanu eta Kolungarentzat, hauek Urdaibiren urterik onenak bizi izan dituzte, gero etenaldia izan dute, eta berriz ere hemen da Urdaibai, eta haiek barruan. Non eta gerri-gerrian laugarren tostan. Alain Kolungarentzat 6. garaipena da, denak Urdaibirekin, Jon Unanurentzat laugarrena. Azkoitiarra, Jon, pelotaria, Gipuzkoako txapelketa herriartekoa irabazitakoa. Eta begira gero, nola ergometro saio batek nola eraman zuen indartsua izan bera. Hori da. Eta zatoz ona, probatu, gustatu, eta begira, zeibilbidea egituen Unanu eberak ere. Begira, Luis Manuel González, gaur ez du arraunik egin, nola joan den, barru-barruko parteide sentiturik, patroiaren gara. Gogorra da, Gogorra da horrelako kuarela handi batean parteide izatea eta heldu garaipen handia eta zu ordezko, Kirol profesionalean, bueno, 11koan sartu edo dozen kiroletan, baina, bueno, hori soldatan ere badoa, hori nolabait ere onartzea arraunean ezberdin izaten. Bueno, heldu dira ba, Ciudad de San Sebastián ontzira. Esperantza zaleak, Etaria zaleak. Utile harrera egitera joan dira. Hauentzat, aurtengoa garaipen izugarria baita. Joan zen urtean igoera eta Espainiko txapelketa irabazi eta bar. Eta aurten onenekin lehiakora agertu eta maila dutela erakutsi eta horrezko txandan sartu kontxan. Ez dute bere alakoan aztuko gaur urtea eta ez dirudi gainera hau urte beteko zera soltea izan daitekenik. Badirudi, geratzeko etorri direla. Gaur ezin izan diote, zelkapen nagusian, laugarrengoari eutxi, baina iruditzen zait horrek ez duela inolaz ere, ez duela itzalik egiten aurtengo denboraldien. Nola da. Donostiako kaiaren ikuspegia duzue, Urgulmenditik eta alde guztietatik zaleak, hemen gaurko garailea. Horatxe agintarien ontzira igotzen, gainera garaile bakoitzak jasoko du bere saria, bere banderatxoa, eta gero ja Gorka Aranberri patroia jasoko du, Eneko Goia alkate jaunaren eskutik, Donostiako 127. bandera. Gogoratu ikusentzuleo, bandera hartu bezain azkar, hasiko dela estropada osteko hausnarketa Jon Valentziaga lankidearen eskuti. Dena jarraian hemen, gaur egun albiztiaren garaia heldu arte. Carlos Mañaz, Azkarate, Gentza Zubiri, horre ospakizunerako argudio sorta handia dago. Titularrak, ordezkoak, denentzat hau egun handia, herriko seme bezala mantendu du arraularia Iker Portugues, entenatzaileak Iker Zabalak. Bermeotar bakarra izango da gaur arraun egin guren artean. Gaur bai. Eta mutil horrek ere, bere bide ederra jorratu du, poliki-poliki, eta entenatzaileen konfiantza bere garatzea lortu du. Eta arrobikoa, Mikel, badakigu Bermeo, bueno, hola baitere ze baldintza, ze handicap daukan, arrobikoekin eta bar, eta hori gainera, bueno, behar ditu, zegin egin du, barruko jendeak eta arrobikoak ekartzea. Eneko Bilbao ere itzuli zen, baina Gorka Aranberri handi aurretik izan da, aukera gehiagiez, berarentzat, goin mailako elkarteetan eta eskifaietan hori gertatzen baita, ez? Anketari ere bai, hor non dagoen, Agurresti. Telmo Jurramendi bai, Niko Jurramendi barka. Agurrestiarra, sailkatze egunean aritu zen, Bermejo ere bai, Luis González ere bai. Kike Lópezek edo nork esan zuen, Messi. Bai. Asmatu izan, asmatuko zuen, Mikel Ark, Bai.
Messi bakarra da, eta bere kirola futbola, baina arraunean, goi-goian hortxe da, Alkate jaunaren eskuetatik hartu du bandera, Eneko Goiak eman dio bandera Gorka Aranberri. Hau da irudia, Jaun Andreo! Bermeo Urdaibai, Palmaresean, 6. garaipena arraun elkartearentzat. Pausuak ematen poliki Goruntz. Hor da. Ander Zabala ere bai. Eta momentu ederra hau Bermeoko kirolari guztientzat. Hemen dira arraunlaria. Goikotxea eta bero danak. Guztiek merezi dute zalen bultzala. Ondarrutarrak, Martinez eta Alain Kolunga. Azkarat ere bai. Beste ondarrutar ere badelako. Hemen Unanue. Mikel. Aurrera Sara. Iñaki Goikotxearekin nago hemen, zorionak. Eskerrik asko. Zeharo unkituta zaude, konta iguzu. Bai, azkanean urte gogorrak izan dira eta, postasun bat. Zer gehiago sentitzen da, Kontxako bandera irabazita? Ez dakit, azkanean oso kontzentrata goiaz urte osoan eta emozio asko, gorabera asko eta gogoratzen zara pertsona askoaz eta bakitz pertsona bat Zabaiako espetxetik ikusten ongo dela eta jurgi garotia goitientzako bezarka estu bat eta ia danak laster etxean daukauzen. Zei gozatzera, zoriona. Eskerrik asko. Unkituta, Goikotxea eta bero, Lekeitioko semea. Eta hauxe da, garailaren posa, garailaren ametsak gauzatuta. Eta bagoaz beste protagonista baten bila, suposatzen dute Xabir Andueza lankidearen eskutik izango dela aurrera. Bai, hementxe daukagu Donostiarrako patroia, Diaz jauna. Bueno, gustora egindako estropadarekin, banderaren leian egontzara, eta ez da posible izan Bermeo oso indartsu bat izan duzuelako aurrea, baina gustora. Bai, esan oso estropa honen dugu, ez? Gure helburua txanda borrokatzea zen, eta ustez lortu dugula helburua. Nahi guzu estropada nola izan den, Bermeo indartsu hasi da, gero aurre hartu diozute Ziaboga momentu hortan, baina gero egan egin du. Bai, esan duzun bezala Bermeo oso indartsu batea da, gu ustez saiatu gara, eta lortu dugu ez, lehenengo luzean bukaeran pizka gaien aurretik sartzea, gero lehiala bagultan oso indartsu da. Mutago handia dela Donostiarran, ate joka zabiltzate, onenen artean elitean zaudet, eta goeneko, inoiz ez, baina aspaldiko partez gertu. Bai, hori da ez, pauso gero eta gertuago gaude, eta uste dut hori dela, jarraitu behar dugun bidea ez. Uste urte gaurrea junala hor finkatzen baldin bagea, azkenean etorreko jala garaipenak. Eskerrik asko, zorionak berriz. Bai, eskerrik asko zuei eta zorionak Bermeoko herri guztiai. Arkaiz Diaz, poliki Goruntz doan patroia eskifaia osoak eman du maila handia gaurko honetan, eta bigarren tokia lortu dute hemen Kontxan. Bada zerbait, aurrera Sara! Alain Kolungarekin nago hemen, zorionak. Eskerrik asko benetan. Zer sentitzen duzu? Nik uste dut lehenengo bidarrira zinuen sentsazio berdina, ez? Haue ezin da ahaztu egon sentsazio hauek eta irabaztea ezin da deskribitu. Nori eskaintzen diozu? Nire familiari, nire neskari eta nire lagunei. Zorionak, zei gozatzen? Eskerrik asko. Alain Kolunga handiaren posa, erraldoiak ere unkitu egiten baitira, nola ez ba, pertsona dira. 2010, 11, 14 eta 16, hoi dena jarraian, gero urte gogorragoak heldu dira, eta 2022an, hemen da berriz ere, garaile, Kontxan, Bo Bizkaia eta Bo Bizkaiako motorretako bat, Alain Kolunga. Hau itxura duena, Donostiko kaiak, nesketan Orio nagusi, emakumeetan erakustaldia eman dute, eta garaile denak orain hor elkarturik ditugu.
Bai, Mikel. Aurrera, Xavier. Ez, esan behar nuen ikaragarria dela hemen rampa honetan bizi izaten ari garena gaur. Berriz ere, garai bateko irudiak edo, hala ematen du, azken bi urtetan ez dugu horrelakorik izan, eta denak, ondarrutarrak etorri dira, gero sekulako festaketariarrek, oriotarrak ditugu orain, eta bermeotarrak ez dira inbeste, baino pixkanaka gerturatzen hasi dira, eta kolore urdin hori hartzen hasi da rampa hau. Kolore urdina, kolore horia, eta bandera astintzen berriro, Nade eta Agirre eta Gorka, Aranberri biak batera, irudi bikaina, osa, amorru handiz astindu du gaurko honetan Nade eta Agirre, baina baita Gorka Aranberri berak ere. Aranberrirentzat, zazpigarren garaipena, bere entrenatzailearentzat, Iker Zabalarentzat, 8. Hauen estadistikak balio izugarria hartu du iadani. Oriotarrentzat, Orioko batzuk lehenengo aldiz bandera astintzen gaur, eta beste batzuentzat egindako arrantza, haien ibilbide luzean, aparta da. Pentsa ezazue, naiz eta gaur ordezkoa izan den, Andrea Ubinaren palmaresa, Biki Piñeirorena, hor daude gailurrean eta txapelak heldu behar dugu kirolari guzti hauen aurrea. Arratsaldean harrera bereziak izango dituzte haien herritan, baina horrelako egunetan kirolariak ez du nahi erlojua begiratzea, ez du nahi azkar iristea urrengo eguna. Hau gozatu behar da, hau disfrutatu behar da. Aurrera, Sara! Jon Unanue daukat hemen, zoriona. Ezkerra esto. Beno, egin beharreko galdera, zer sentitzen duzu? Basikoki postasune. Nori eskaintzen diozu? Bermeo zale guztiei eta Bermeo herri osuei. Egia da, denboraldia hasi eta estropada batzuk berri izan dituzula, atzetik aurrera egiteko. Bai, hasieran erregulartasun falta bat eukien duen, eta bueno, gero poliki goraka jungea, eta Donostire puntu oso honien heldu gala esango nuke, eta bi azte gora hauetan ikusi da ez da. Eta ligan ere, bai? Bai, baina bueno, gaurko ez celebrako du, aurreko azte gauran iruditzat hemen ramplan duda asko geldu zirela jendien partetik, eta gaur hoxe dizipatza etorriga, eta hasieratik bukaera nagusi zenga, eta pozik. Zorionak eta eskerrik asko. Eskerrik asko. Zorionak Jon Unanueri, zorionak garain izan diren guztiei, Bermeotarrei eta Oriotarrei. Arraunketak ere asko irabazi du gaurko honetan, giro jator eta lege honez ospatutako garaipen hauen bidez. Eta orain hausnarketaren garaia, prest ditugu lankideak, Jon Balentziaga, nahi duzunean zurea daitza, aurrera, ikusentzuleok, jarraitu gurekin eta gozatu. Eskerrik asko Mikel Itxasoak hitz egin du, eta Itxasoak esan du Urdaibai eta Orio eta Urdaibai direla aurtengo Kontxako garaileak. Bueno, hori guztia aztertu nahi dugu orain ordua bitarte zuekin izango gara, gaur egun hasi bitarte, eta dagoeneko ikusi duzuen moduan, ez gaude bakarrik gurekin dugu, eta lehentxak gore emanaldiaren hasieran Irati Larrañaga aurkeztu dugu, arronari hoia esango dugu gaurkoz, bueno, zurekin xehetuko dugu. Gaurko estropada bikaina hau, ongitorri berezera Irati. Eskerrik asko. Ibon Gaztainazpi lankideak ere lagunduko digu, emanaldian zer somatu zaitugu Ibon, eta orain ere, aztertu nahi dugu, gaur hemen ikusi duguna, ongitorri zuri ere. Eskerrik asko non. Eta ongitorri berezia, zoriontzarekin batera, Nora Makazaga, Orioko zuzendaritzako kidearekin bar diogu, ongitorri, eta lehenik eta behin, zorionak, Nora. Eskerrik asko. Bandera zuena da. Bai, guria, zenek esango. Bai. Eta zema lan, eta zema sufrimendu behar bada atzetik. Asko eta lan asko. Azte bareatze beira, urte asko neskakin hasi ginela, eta, bueno, 19 izan gendu lehenengua, 20an bigarrena, eta aurten 3. Hirugarrena, bai, 2019an, 2020an, iazkoak egin zuen, beti ere ezin da, baina 3. etorri da, eta, bueno, denera, kontuan izango genu, gizonezkoenako gerezpanaiz 32 ere badira, hortaz, bueno, hori oraindik bandera pilatzen, 35. 35 denera. 35 bandera. Azkar esatea,
Hortxe dago, bai. Aztertuko dugu zurekin ere, eta jakin nahi dugu. Klub barruan zer nolako gorpuzaldia daukezuan, gaur bikaina behar du nosi gorpuzaldi horrek, badakigu gainera, bazkariak eta denak antolatuta daudela, ala behar du, harrera ekitaldiara izango da iluntza partean. Baina iruditzen baldin bazaizue, lankideok, lehenik eta behin, bainbat puntu ditugu, aztertzeko bandera matek esate baterako une beroak eta era berean esango dugu, saltokari arituko garela, oraindik ere arrampan hainbate protagonista izango direlako, eta oraindik ere beste Urdaibairen etorrerari espero dugulako, eta, tarteka saltokari arituko gara, emakumezkoen estropada, gizonezkoen estropada, alegia, Kontxako estropada, goitik, behetik, behar bezala aztertu nahi dugu. Juaneko luzeri heldu behar dugu lehenik eta behin emakumezkoen estropada honetan. Nora, hasiera hori ikusita eta Juaneko luze hori ikusita. Behar bada txampaina freskatzen hasita? Ikusita. Ari zinatela pixkanak atartetxo ateratzen? Guan gora neon geha zuzenaritza taldeko keon geha elkarrekin ikusten, eta txampaina baino baiz pare betire aguanta. Bai, aurretik anjunge, baina baiz pare betire aguanta. Irati, oso biluze desberdin ikusi ditugu. Juanekoan, gaur horio aurretik nagusitzen, behar bada gero, ikusi duguna ikusita, ezin alakorik esan, baina Juaneko luzean horio nagusi. Bai, ala da, gaur horio, beti bezala estropa puskatzea atera da, lehenengo luze zoragarri bat indu, baina arraunek hortxe zeukan nuendik irabazteko gogoa, grina eta itxaropena, eta ikusi da, ziaboga eman ondoren ez dutela etxi, bukaerara arte burrukan jarraitu dutela, eta ziurrenik beraien lekuan jarrita estropada motz geldituko zitzaien, batez ere itzulerako luzea, eskertuko zituzten hor metro batzuk gehiago izatea, baina hori da, horiok azkenen erakutsi du, denboraldi guztien erakutsi duna, koska bat gainetik egon dela, eta gaur hori benetan hori izan dela, baieztatu indu. Ibon, Juaneko luze horretan, horio garaile bat ikusi dugu. Gaur, nolabait esatearen denboraldian zehar ikusi dugun joera hori gaur nabaritu da. Bai, hori baieztatu egin du, iruditzen zait aritu dela, denboraldi osoan, baino Kontxa osoan pare bat palada goitik aritu dela, eta dena esate aldea, nire ustez, kalea ere ona egin du. Ateratzeko iruditzen zait, kale hobea zuela, eta hori baliatu egin duela. Ez da sorte kontua da, txapeldunek egiten dutela. Uneak baliatu, eta iruditzen zait, Bandera erdia ez dakit, pasaren asteko ere horregontzelako, baina Juanekoan egon dela gaurko kako handietako bat, Orio eta Arranoen arteko lehia horri dagokionez. Kalea, esan duzu Ibon, kalea, norabidea, hori guztiak aztertu nahi ditugu, behar bada ez, berehala ari gara ikusten, eta hortxe ari gara ikusten, hortik, Ibon, ze ondorio, atera liteke, ateratzen baldin badako. Bai, pasaden astean bezalaxe, Nadeta Agirrek akuariuneko zikinune hori saiestearren, kalearen baborra aldera egin duela, eta gero zabaldu behar izan duela. Uste dut, gaur kalea izeagatik lehengo astekoa baino hobea zela, eta iruditzen zait, bere unea eta babesgunea, dagoeneko hor kanpoan haizea iparreki aldetik zegoen, ikusi dugu, eta iruditzen zait, hori bikain baliatu duela, eta hor arraun lagunaki atera dion tartea, bukaeran horixe izan dela erabaki garritza. Lau segundoko tartera izan da, baina itzulerakoan, etorreran, nora, ez sufrimendua pentsatzen duzuen artean, Bai, larri ikusten duen, lehengo igandeko 2 segundu eta 16 zentesimak zeuden, baina bai. Ez zuen ematen horren falta izango zenutenik, baina, azkenerako ez da behar izan, baina guztu-guztuan edo, estuago. Baina jakin du, gure neska jakin du, mantendu eta hor, burua hotz eta venga, guria da eta azkenen 14 guztet izan diala. 14. Eta bandera guria da. Irati, bigarrengo luze horretan, ze nabarmenduko zenuke Orio eta Donostia Arraun Laguna, hortxe pare-parean somatu ditugu, batipat Donostia Arraun etorri delako, eta, bazken finean, arrokeriarik gabeko garepena izan da, Bai, etorrirako luze hortan, denek jo dute kanpoko kaletara, 3., 4. kale hoietara, eta zentzu hortan, ikusita Orio lehenengo kaletik zijoala, kaso joku gehiago ematen zion, horrek Ibonek esan duen bezala, kalea ona inin behar da, ez dut uste zorte kontua izan danik, irabaztea zoazenen kalea gutxinekoa da, beste faktore bat gehiago besteik ez, eta biek baliatu dute aliketa ondoen zeuzkaten aukera guztik, eta horiok erakutsi du zein dan bere maila eta irabaztea atera diala. Eta azkenean gaur ere Ibon Orio aurretik, baina Arraun Lagunako oso etorri da, Bai, ez da sorpresa izanik iruditzen zait, Kontxan ikusi dugula, Kontxan eta Euskotren Ligako lehenbiziko estropadan, Arraun Lagunakik onena,
nabarmen gora egin duela, eta gero jakin izan duela bukaerako itzulerako luze bikaina egin du Arraun Lagunakek. Nada eta Agirrek berak esan dio, Sarari, bueno, azkenean bandera irabazteko antxietate horrek eraginda, Arraunean barrura gozatzen baino sufritzen etorri direla, eta iruditzen zait horretan ere, pasaden azteko altxorrak psikologikoki laguntzen duela alegia. Bai, basatoztin, baino pasaden aztekoa ere hortzekan hau gordeta, eta hori iruditzen zait, bigarren luze horretarako ere, garrantzitsua izan dela, eta nabarmendu nahi nuke Arraun Lagunaken lana. Arraun Lagunak itxulari gabe etorrik delako, joan ere bai, eta etorreran, hori handi hau, baina azkarrago izan dela, alegia. Eta ez da reza, une batez, joanekoan batipa, ikusiko ez dutelako, banderak ies egin digu, bandera ies egiten ari zaigu, baina ez segi, jarraitu egin dute, eta bai, bigarren luzean egurra eman dute, eta ez du. Azkenerako, dena ere ez du. Korronte, Marea, bigarren luze horretako norabideak, berehala ikusiko ditugu, eta hortik zerbait ateratzen badaukakun garbi, ondoren bat edo beste, hausnarketaren bat utzi aldizu. Bigarren luze honek. Bueno, bat erabakigarria izan dela, Oriok Donostiarra non utzi duen eta bigarren kalea libre izan duela. Horrek asko erraztu dio, hori, eta hortik egin duen parabola. Gero bestetik, Arraun Lagunakek bere kaleari nola utzi dion, eta bukaeran Arraun Lagunakek nola behartu duen Orio baborrera joatea. Iruditzen zait, hor zur eta azti ibili dela, astu dilo, alegia Orio une batean 3. kalean ibili da, eta pentsatu du ez. Hemendik alde intzan, eta baborrera joan da, eta esangoratsua iruditzen zait, Astudiloren maniobra horren aurrean, Nada eta Agirrek oso ongi erantzun duela, arriskurik hartu. Eta aurretik esango dugu gainera, hasiera ustelare izan dela, gaurko honetan, eta horrek ez dakit, Segurunago klub barruan, noski, erabateko edo aparteko urduritasun eragingo zuela, baina tira, ematen du, gerora bentsat ez duela alako ondoriorik izan, ematen du. Ez da, gaina irtera ustela izatean nian, beti zaude zai, zenekin oteu. Gureak ote dira. Guriak aldia. Eta zigorek izango alda. Esan duenen, ustet izan dela denbora hori da. Orduan, hor diala zaitu geha, baina bai, pixka sustu ematezu, Hor txari gara ikusten irudia, irati, horre, ez dakit, zerbait garbia atela liteken hortik, baina tira, dozein kasutan, horrek nolabaiteko 6-7 minutuko atzerapenare ekarri duela azkenerako. Bai, eta azken, zu horri irteran zauden, zure indar guztikin, zure tentsio momentu hortan, denboraldiko azkeneko irtera Kontxako badia honetan, eta talako baten konturatzen zanen epaileak irtera bertan bera uzten dula, esan da bezala ez, ze gertatu da, zein izan da, zenekin du kale, eta pixkator zalantza minutu batzu sortzen dira ez, berriz erabakitzen den arte, ikusi hon bezala, akats tekniko bat besteik ez dela izan, eta berriz tokatzen da Arraunetik heldu eta bordako gorreldu, eta ziratik astea ezer gertatu ez balitz bezala. Bandera emate hori ere badaukagu prest zuen ganatzeko, lehenago ere ikusi dugu zuzenean noski, baina irudi hori buruz nik norari galdetu nahi nioke, momentu magikoa, momentu beroa, momentu benetan, hitzekin behar bada hitzetan, eskribatu ezin litekena nora. Noski ezin dela. Gaina kontu nizan, 2020an bizitu genduna, COVID atzala eta etzala, eta zaletu gabe onginan, arranpla hortan, eta aurtengoa izan da berriz berreskuratu ez. June arranpla, haupa horio, mirotzak kanta abestu, Benito Lortxundi mirotzak kanta, herri guztiria kantari, hori bizitu behar da. Hitzakin oso zaila da hori azaltzia. Bizitu behar da, bertan egon behar da, eta bizitu behar da. Eta alaxe indeu. Eta behar badalakoetan, eta zuei dagokionez, ez du esango Arraunean, baina Arraunean egita bakarrik ez da, atzetik lan asko dago. Halako egunetan, horiek guztiak neurri batean ahaztuko dira. Ez pentsa, guia goiz-goizetik astegea, dana listo aldakau, txartelak, ez da gizze, bakize, baizpare, dana listo, izatea pixkat, estropa hasi, eta bai neskamutilak atera dianian, orduntxe pixka lasaitzezea, baina asko ez, gero bestela estropan nerviok eta danak ateatzea, baina oain lasaitu, oain bai, oain lasai. Berehala galdetuko dizut, arratsalde parterako badakite plan zoragarriak dituzuela eta, baina bestelaren nabarmendu nahi nuke. Denboraldiare benetan dotorea edarra joan zaizue. Okar Espanez Euskadiko txapelketa egin dizue ies, baina bestela liga bai eta kontxare bai. Euskadiko txapelketa bai, ies intziu, baina kontun izan gero, 6 bat egunea edo berrize kanpo berdinen, lekeition, hor arantzak endu gendun eta irabazi gendun ligako estropa. Eta bai, 3 liga eta 3 kontxa. Urtia ezin hobia.
ezin hobia. Bueno, orain bai, konta iguzu, asmoa zein da, ze zita 8 galdera edo zerutan dago jarrita. Ordua behin betetzen bada, ze halakotan badakigu normalan ez dela betetzen, zaila izaten dela legia, zaila. Harrera ekitaldia esan nahi dut 8 galdera, la? Bai, saiatuko gea 8 kaldean dago jarrita, hitzordua plazan, eta hor nahiko nuke bandera hau zelebratzea etorri dira herri guztia. Ze bandera hau azkenen da, bai arraunarina, bai neskana eta bai mutilena, ezin dut astu hor mutilak izan ditugula, laguntzaileek, entrenatzaileek, prestatzaileek, zaletuk, babeslek, entitate publikok, danan bandera da, ez? Bakoitzak artezala bandera honen zentimetro bat, beri izango balitz bezala. Zaudi momentuan ora, arranpara jo behar dugu, Xabi Andueza hitz eski dugu. Xabi, nahi duzunean aurrera. Halaxe da, bai, Oriotarrekin hitz egin dugu, Jon, hemen daukagu, Xuane Uribarrena, galtzailea esan behar baina ez zeate galtzaileak batez ere estropada handia egin duzuelako, gertu egon zaretelako gaina atzetik aurrera, eta zuk esaten zenidan galtzaileak ez, irabazi egin dugu. Bai, galtzaile ez gara inungo momentu sentitu, psikologikoki 2022ko Kontxako irabazlegea, suerte txarra auki dugu bai aurreko eganen da baita hontan kale zozketakin, baina nik uste taldean kasta erakutsi deula, hasieratik bukarara arraune borrokatu indegu, da demostratu dugu, hilda pentsatzen zuten guztio eginala, demostratu dugu aurren eoteko gaitasun guztia aukeula, eta nik uste borroka palada bakoitzen eman deula. Kasta ipatu duzu, Xubane, kasta eta burua era izan behar da, hain atzean ikusita, joan zen hasteko 2 segundoak, eta nola eman diozue buruz, buelta horri, Azkenen talde, irabazteko talde bat gea, txapeldun talde bat gea, da ni oso arronao nire taldeaz, aste guztiagoaz esaten da lantzen, naiz atzetik aneon gaitasuna daukeula palada pixkanaka behi aurre hartzeko, da nik uste gaur guztiz demostratu deula. 6 segundo onge atzetik handa, pixkanaka paladak jaten, behaien parera etorri gara, da ekiponek ez ditu inoiz beso jetxi da oso harro egindako lanakin. Eunen batzuk izan dira, txanda ez dute gutxigatik irabazi, eta txanda irabazteak zuen bandera arriskoa ere bai. Bai, ez du txanda irabazi, baina nik uste horretan ez gehala behiratzen nahi, taldea kontentu dago indako lanakin, duela hilabete gustatuko litzaiguke hola ibiltzea, taldea kriston buelta eman dio buruai, egunero gogotxo etorri gara lanea galdutako guztia kontuan eukita, da egun ez egun pixkanaka taldea onditu inda, da nik uste horren erakusle dela gaurko emaitza. Eskerrik asko, berezik eskerrik asko gainera goitik ona etorri zarelako, zain egon zarelako, Xubane. Ez da ezer zuei. Eskerrik asko bai, eta eskerrik asko zuri ere Xabi Andueza, arranpan daukago, Xabi Andueza lankidea, eta arranpako irudiak nahi ditugu orain lehentxako norak aipatu ditu, baina nik esate baterako Irati badaki. Irati okerrezpa naiz, hemen, 4 kontxa eskuratutako azara Irati, eta kirolari bezala irudi hauek zuri, zer akusten dizuten, galdetu nahi nuen dizuke. Momentu bereziak benetan, esango nuke, negu parteko buruko minoiek, negu parteko gogo falta hori behar bada batzuetan ere, edo motivazio falta hori, alakoekin baretuko da, alakoekin emango zaio buelta gorputzari. Bai, noski azkenen nik uste arraunlari guztik eoten gala desiatzen denboraldia bukatzeko, baina olako momentu batekin bukatze zunen ez berri zaude urrengoa noiz hasiko zain. Hemen azkenen gertatzen dena da, urte guztiko lerketa bat, ikusitu Orioko neskak estropa bukatu bezain laizter, malkotan, negarrez, batzuk isilik, beste botata, besoik jaso gabe, eta azkenen segundu batzuk dia ez etxeala konstiente ze gertatu dan, zein dezun, nun zauden, Junek esan duen bezala oso laguna dut eta hemen zorion du nahi dut bihotzez mareatuta, etzekin ez nuntzeon, eta momentu hauek dia benetan, bakoitzak barrun daraman guztia, kanpora ateratzeko momentua, ez? Malkok, pozak, tristurak, negarrak, urte guztiko lana, entrenamendua, beldurrak, zalantzak, eta hau hitzez ezin da saldu, ezin da definitu, bizitzea beste moduik ez dago. Zaila behar du noski, eta noski, Ibon, 13rentzako tokia izaten da, eta kanpoan batzuk utzi barra ere gertatzen da, eta ubina esate baterako gaur kanpoan geratu da, eta ze esan halako ibilbidea duen arraunlari bati buruz. Beste batzuk hori ere ezagutu du, eta hori gogorra izaten da, ezagun luke, denentzat, bai arraunlariarentzat, estropalariarentzat, baina entrenatzailearentzat ere bai, eta esate baterako nik atxo patxi frantzesekin ebetxe erran plan egon nintzen, eta badakit, berak zetratu pasa zuen, baina hau horrelaxe da, esango nuke
zorionez hori ere aldatzen ari dela, garai batean arraun egiten zuten eta gainerakoen artean diferentziak gehiago markatzen zela, eta gaur egon, hau azpimarratzeko modukoa iruditzen zait, arraun 13 eta patroiak egiten dutela, baina hor talde oso bat dagoela, eta hori gabe ez dagoela banderarik, eta euneko eunean direla horren partaide zalantzaria. Eta Nora, harrera ekitaldiak gero 8 esan diguzu udaletxean, baina hemen festa hasita dago. Begira. Guk hasi dugu eta orain azkenengo urtetako ohiturei jarraituz jungo gea Aginaga Zaharroteira, arraunlari guztik, bai neskak, bai mutilak, laguntzaileek, azkenen Orio arraunketa elkarteko komunitate guztia, ez? Bertan parte hartzei deun danak, bertan bilduko gea bazkai baten ingurun, eta gero hori joa, gero danak hori joa. Alegia, liga amaitzeko oraindik ere bi estropada falta direlako, baina tira, gaurko egunak, gaurko eguna beti ere berezia izaten da, eta, behar bada, emakumezkoetan dude ezpirik gabe asko dago ospatzeko. Gizonezkoetan, gaur nolabait konpondu da aurreko astekoa, baina tira, denekin, elkarrekin eta klub bezala ospakizuna. Hoi da, gaur neskak bandera, mutilak ustez zigorragatik edo gaur 5. indutela eta gero generalian 4. gelditu gehala. Azkenean Getariaren aurretik, segundu bateko tarterekin. Hori da, eta gora ipature bai, azkenian nesketan Xanti Zabaletak kontxa hasizun, gaur Patxi Frantzesekin irabazi deu, eta gero mutiletan bai, Jon Saltzamendik eta Angel Arraña dakiteuen lanare gora ipatu behar da. Ez deu suerteik euki, aurten mutiletan, baina urrengo urten hemen izango geha. Ala izan bedi, bai Orio eta baita gainotzeko guztiak ere, guezkoaz hemen kolore baten alde egitera, bestela, kargua ere hartuko digute eta. Nora, amaitoretik, ez dakit besterik gaineratu nahiko zenuken, esanbarreko guztia esan datakoen, oraintxe daukazu momentua. Nik eskerrak eman 2017 ohitura bezala edo jarri zan edo lehenengo aldiz zintzan Kontxako bigarren igandeko ostiraletan herri elkartzea, herri osua, bitrainerui animok ematea, ez? Orduan hasi gendun eta lehengo ostiraleko imaginak izan zian izugarrik. Orduan herri jai, Orio zale, Orio tarrai, danai eskerrak eman zer nolako bultzada ematen nahi dian gure neskamutilei, ez? Eta hori da atzetik handatozen, ze hemen 44 arraunari ekarri ditugu, baina elkarten 160 arraunari gaude, bai, beste kategorik, eta horre lantzen nahi geha, hasi txikitatikan eta senior bitarte, eta hori ere bultzada bat, ez? Horientzakore gaurkua da referentzi bat. Ondo, Nora Makazaba, gozatu gaurko egunarekin, segi lanean, eta lan horrek eman dizala bere fruituak. Eskerrik asko, gurekin izategatik. Zuei. Nora Makazagak, Euskal Telebistari hemen zuzenean, ordubiak 20 gutxi ditugunean, esan dizkigunak, eta berriz ere arranparagoaz, begira irati, begira ibon, zenolako irudiak, kolore urdin iluna, nuke hortxe nagusitu dela orain, noski, pantera ere, bermeo aldera joan da, eta gero, batzuek eta besteek, euren alde egiten duten noski, eta azkenerako esango dugu, normalean banderak hartzen duen izan den azkena lehorreratzen, eta omenaldiare egin barra dagoela, norberari, eta kasu honetan, Mordoiberi ondo merezitako omenaldi. Bai, nik esan nahi nun, lehengon Jon Larrañaga Getariko entrenatzaik esan zunan arira, badirudila gaur, lehengo iganden ez bezala... Hor badago kolorea, urbildu gehala, urbildu gehala pixka, zaletua urbildu dala arraunlariana, eta arraunlariak eukidula aukera zaletuakin ospatu alizateko, ez? Eta nik uste guztiontatik arrauna ateratzen dela irabazten, eta sekulako poza emateula arranpla hola kolorez beteta ikusteak. Eta Urdaibaiei, noski, erakutsi dute nire ustetan koiska bat gainetik daudela besteekiko, gaur nagusitasun osoa, inungo momentutan zalantza izpirikin gabe, Donostiarrak ez dutu du, baina ez dute zalantza izpirikin, eta zorionak. Ibon, bai. Ez, nionek, kirolonen handitasunaren parte bat hori dela, nik uste dut bat itxasoan egiten dela, medioa bera, eta bestea, arraunlari, eta batez ere Kontxan, zaleen arteko gertutasun hori. Jon, ohituta zaudetek beste kirolari batzuekin tratatzen eta bar, eta hemen gaur ikusten duguna, zaleak fizikoki ukitzeko aukera hori egitea, horrek partaide egiten du zalea bera, ez da? Eta hor sortzen den emozio zirrara hori, harrigarria da, eta hortik dator, nire ustez, gaur, gizonezkoen kasuan, 127. edizioa betetzen dela, eta iruditzen zait, konforme era bat, Larrañagak esan dagoarekin,
iratik, Larrañaga, hau ere, eta Kontxak horrela behar duela, baldin baitere. Bueno, kirolariak aipatu dituzu Ibon, kirolari handi bat hemen daukagu setean, eta, ze gorputzaldi ekarriko ote zuen. Iker Zabala, ongi etorri, eskerrik asko, hemen hurbiltzagatik, guregan hurbiltzagatik, eta lehenik eta behin ezer baino lehen, zorion handi bat. Eskerrik asko, da eskerrik asko esan kirolarian, ez nahi ni, pasa nahi beste etapa batera, gorputza hemen okelak badu ez gero eta bera, gaur oso pozik nau eta bai, eskerrik asko. Barruak, ze esaten dizu, alako egun batean, lehenako berotasun horretan somatu zaitugu, eta oker ez panaiz, arraunari egin bezu garbia, arraunari egin bezu garbia bota diezu. Kontuz, ez ohitu alakotara, hau ez da normala, ez da? Barruak, ze esaten dizu ikarun honetan. Iaz baino asko bela zaila nau. Konstientea nahi, zelako estropada oso ona egin dugu, bai gaur eta bai pasadan igandien, eta esan duten hauretan, hau ez da normala, hau ja askaneko bolan... Onera bereala, hauitzen gara, onera bereala. Bai, bizitza hau ez da Disney World. Egunek txarrak edukiko duguz, ona baino gizau, bai bitu, zorionez gaur Bermeo txapeldun, eta gaur gozatuko dugu, baino ja bizar buru belarri, ligari begire ja. Ligare etorriko da, bai, baina gaurkoari erreparatu nahi diogu, bereziki gaurkoari, eta lehenik eta behin Juaneko luzeari. Iker, konta iguzu, Donostiarra ondoan bakarrik ez, Ziabogara ere aurretik. Aurreko astean, gorkari entzun genion, alako zerbait espero zuela. Gaur ere bai, Donostiarra ondoan, Hondarribia atzerako, zuen bidetik, zen izan da, zue jarretu nahi zen duten bidea, eta, bete alda. Bai, gure azta guztiko mezu izan da, 12. minutuan lehen dutie. Bakigu Donostiarra oso fuerte ateratzen dana, eta bakigu oso trainero potente badala. Enun espero igual, Hondarrabi nik uste dut estropada makala egin dauela, bai askotan gertatzen da, zure burua atxetik ikusten dozu, ja banderatik leian kanpuen zauz, eta gu alderantziz gozaten. Gorkari, gero tiretuko txat belarretik, askaneoko... Ez aldizu bakaso egin, esan da ba, ez? Bai, patroek normalien... Gorka berera. Bai. Mesua esan da, Donostiarran bidean segiteko, paralelo, ze ja 10 segundoko aldeagaz, nik uste ja nahikoa zala, eta nire sorpresa esan da, kai unora etorra dela. Bai, bandera gure popan dau, eta zorion du beharra dau gorkari. Barkatuta dago. Bai. Hor zeri gara ikusten irudiak, oraintxe Hondarribia, baina, premiora ikusi dugu, arraunkeraldetik eta, ze esango zenuke, ondo somatu duzu, zure ontzia? Nik uste dut gure eunetik euna, nahiko gertu emon dugule. Askotan esan dut uda guztizen gure taldea berri samarra dela. Bai, kristolako arraunlarizek, eskarmento dunek, bai gero talde bezala ez gauz erramutan egiten ondo. Baina orduen, segin behar dugun, segi, da nik uste dut denporalize pasala, gero eta hobia gauzela errebutan egiten, baina ni entrenatzaile bezala, gu dut apurbet hobeto hau egitie, eta bitu. Objektibo guztizek beteta, liga bakarrik faltaten da, txapelketak irabazi duguz, eta zentzu horretan ezintzat ezebez izan taldeari. Ez dago ezer esateko ez, horiek guztiak berehala aztertuko ditugu, baina Ziaboga erreparatu nahiko genuke, segundo bat atzetik zen horretan Urdaibai, baina Ziaboga derra egin du, eta hortik aurrera ja buru hartu du lasten. Ez da burua. Bai, niri Urdaibairen, zorionak lehenbizi Iker Zabalari, estropada osoa iruditu zait, harrigarria dena, irtera bai ona, baina batez ere iruditu zait, Ziabogarekin, Donostiarrak egoerari buelta emateko eduki zitzaken aukera denak, edo 90% bintzat, Ziaboga horrekin zera egin duela. Bazterrean utzi dituela. Alegia, branka aurretik sartu du, Donostiarrak eta atera, orain txari gara ikusten, horra nola traineroaren ipurdia, Bermeorena atera dan. Aurretik eta gainera azkarrago. Eta hori, psikologikoki, aurretik Donarentzat eta atzetik Donarentzat ikeragarria da, eta iruditzen zait, hor, ez dut izango, bukatu denik, baina asko markatu duela horrek, zetorren ari begira. Eta Juaneko, luze hori amaitzeko norabideak aztertu berrituko, Ibon, zuri eskatuko dizute, edo zuri emango dizut hitzak, gero Ikarekin eraipatu nahiko genuke, hortik ze esango zenuke, ondorioren bat ateratzea baldin badago beti ere? Ondoria iruditzen zaidala kanporantz, gero barrurantz ere ez, Urdaibaik ez duela nahi izan inolako gerrik. Niri iruditzen zait, ateratzeko oraindik ere, lehenbizikoa eta bigarrena, hobeak zirela, hirugarrena eta laugarrena baino, hor ikusi dugu Donostiarrak nola egin duen, hor sakonera oso gutxi dago, gaurko giroarekin
uarte pare horretan, Donostiarra 3. etorri da, espero benuen, eta Urdaibai ez da inolako gerratan sartu, gehiago esango dut, Hondarribiak Bermeo kanpora nahi izan balu, Donostiarra behartuko zuken, Paborrera eta bere kalera joatea, eta iruditzen zait, asko esaten duela Urdaibaik inolako gerrik ez duela nahi izan, kanporantz, gero barrurantzen ez, hor ikusi. Hori altzen, asmoa, Iker? Bai, gure mesue argi eta garbi izan da. Erdi zen guez, bai Hondarrabi aldamenien eta bai Donostiarra, eta gure potentzialan sinistu behar dugu, eta albadun aurre hartu, eta inolako arazorik gabe, esartun inolako gerratan, guk eduki dugu aldia beti gure favore, eta nik konbentzitu eta egon nahi, bai Hondarrabi eta bai Donostiarrako patroiek, zentzu honez jokatuko ebala, eta gaur ikusi da estropada garbi bat, eta nik uste dut ez dela egon inolako arazorik, eta danok ibil garala kiroltasunez. Eta bigarren luzea berehala ikusi behar dugu, bigarren luze horretan Urdaibai iratik gozatzen ikusi dugu. Bai, iruditan ikusten dugun bezala gozatzen, egan eta erraz, ez ikusten segunduak pixkanaka gorakaz joazela, bai bonek esan duen bezala ziabogan Donostiarrak zeuzkan aukerak nik uste alde batea utzi dituztela beraiek psikologikoki behintzat, eta hor jundia pixkanaka azitzen, paladaz palada handitzen, indartzen, tartea areagotzen, eta ikuste genuen gorkare tarteka matematiketan gaurko segunduak lehengo igandekoai batuz, eta ikusi da, bai, minutuak bai, 12. Abestuz, ez? Momentua bizitzen, arraunlariai esaten momentu bakoitza nun zeuden, eta konstiente, zerren bila zijoazen, geroz eta hor bilago zeudela, eta pasatzezan segundu bakoitza beraien alde zijoala, ez? Arrauntzale neutroa seguru, horre Urdaibai ikusita gozatu egin duela neutroak eta Bermeokoak, noski horiek ere bai. Eta antenatzaileak gozatu aldu, bigarren luze horretan bere talde ikusitik. Esan duzu lehenago arraunkeran, eta badaukazuela oraindik ere zero betua, baina bigarren luze horretan Iker, konforme ikusitakoarekin. Bai. Guretatik ez dugu askorik ikusten, seguramente zuek gu baino ikuspegi asko beho. Gero etxean ikusi behar, Bai, kanpotik ikusi dugu, referentzi beti hasikeratatik onak ematen, pinganiotik, informazio guztize dana esan da ona, gorkabe espektakulo bata berari entzuti bakarrik, borobila urten da, nik uste dut aurtengo edizio guztize. Bai, eta Iker, zuri ere galdera zuzen egin nahi zenuke. Hemen kontxak bata besteren atzetik pilatzen ari zarete batzuk, eta okerez manez zurea 8. ere bada. Hau, berriz ere, herriko klubean. Benetan, zenbaki potoloa dira, eta alakoetan barruak zerbait esango dizu. Ez dakit, zen zango dauen jentiek, nik uniko egin dontena beti txiki-txikitatik da burrukatu. Eta nik uste dute kirol honetan, hemen figurarik ez dau. Hemen ez dau kristolako kirolariek, eta bakarrik, nik uste dut buru gorrak gari zenok, urteak pasatu ala, gozo zer lortuten dugule. Zuk esan duzunez badu apurapurke horrek numeruak potoltzen, nik enaiz erotuko, bakit, hau ez da nire lana bakarrik, baizik eta gehiena arraunlarien lana da, entrenaletxeak aldogune da, utxegin. Baina nik uste dut, olako ekipuaz, kako txartien, nahiko horreza dela. Arraunlariak aipatu dituzu, ekipoak aipatu dituzu, ara, laster batean enorri izango dugun gurekin, okerrezpa naiz, eta dagoeneko, agurtzeko moduan gaudela esango nuke, baina behar bada aurretik, norabide horiek aztertuko ditugu Iker, bigarren luze horretan, berehala kargua hartu bartzen nola esan duzu gorkari, baina tira, hortik zer daukazu nabarmentzen. Lehen esan dutena, ondi etxate esan gorkari ezer, gorkari mesua esan da, argi eta garbize, berak esango dau. Argi eta garbize, Donostiarran apurbet bidezinu ez egiteko, ze aldie ja nahiko politxa esan da, baina gorka, zer esango txagu gorkari, artista bata. Berak hori erabaki hartu badauen, sosegatik izango da, bandera herrire darugu eta hori da importantena. Gorkaran berri, zorionak ezer baino lehen. Eskerrik asko. Entenatzaile ez daukazu, gustora, a ber, argitu hemen kontuak, zer daukazu esateko. Gustora, seguru no. Gustora badago, baina ez omenezu kasurik egin. Beti ez da, guraso iretzaile beti kasi. Eta guraso betela kasi, aita betela kasi. Aita hundio duzela. Zize bai.
Bona, Gorka, estropa zoragarria, eta aurreko astean bakarrik ez, gaur ere nabarmen Urdaibai aurretik, eta, gaur ere zuek aurretik. Bai, deno nik aldein nunen, 2016 hola xautzin nuen ekipoa. Ekipo haundi bat, egun haunditan asmatzezuna, eta bueltatu nahi zenean behitu berdin egin du. Egun haundi batek holako estropa bat eskatzezun, kontxa haundi batek holako estropak eskatzen zituen igandetan, ostegunen sufritu ginen, baina ostegun hartatik ni uste asko ikasi deula, eta bi igande boro ginen ditu. Badauzkat, galdera batzuk zuri egiteko, beste, batean bota duzu Katxo Malo. Katxo Malo, horti ze alegia gaur egun dena entzuten delako. Zari buruzari zinen, zertzegoen hori itxaso narra xamarra edo zertzegoen? Ba, kanpon lana zeon, hemen, bare zion, hemen baia barru baino, han kanpone lana majo zeon, eta arraunen iteko girua, oso trabeskako olatu zeon han kanpon, neskan balizatetik kanpo esio ja olatu erabat trabez jartzezan, eta untzila nivelatzeko eta lan ondila zeon, eta arraunen asko inbertan. Eta Katxo Malo, hoxe. Eta gero motibatzeko teknikak ere ikusi ditugu, itzulerako luzean noski, ja horre, ja garaile sentitu zaretenean, kurrikulunak palmaresak eta lakoak epatzen aritu zara. Palmaresa, begira, bandera horreundakoen, Urdaiberen 6garrena da, zurea 7garrena ja, Gorka, eta, zu ere bandera pilatzen, Bai, holako txoak egizango nuke aurretik zuazen bakarrik izatea, eta taldia ja ikusteanen bere burua aurren ikusteunen lana ondo egiten nahi danen, eta gaina zure aurkari zuzena albondakazuna atzen lagatzen nahi zanen gora etortzea, eta arraunen esplikatu estillo zuzerrein behar, inberdezuna da motibo eta eman, eta aiatzea bakarrikan izatea, eta holako gauzak urte guztin zehar arrolari bakoitzak egin txantxa horik ateatzeko plaza ezin jo ez dago, holako aldiak intzua zenen, orduan ateatzen, pare gunezke holako ikizta izaten. Orduan, zu eta arriba eta holako gauzak izatea. Orduan, broma gutxi orduan. Azken aldera bat, edo pare bat Gorka alba da, batetik, alakoetan, bate bat izango duzu gogoan, etxeko txikiak, etxeko, amaztea, bikotea, urtea alegia luzea delako. Bai, eta ik sufritzeue ordu asko di etxetik kanpoa, nire etxetikan berronean orduta piko daude, egunero juten da etortzen, eta beak ematei permisua, nik bai, baina beak babesa gabe ezin horitzake aurre eman, eta eskertu beste ikanez. Beak badakite, bai etxeko txikik, emaztiak eta emaztian amak asko lagundu digue, eta behaintzako dihua bandera. Osondo, azken galdera bat bioi, ligare bai, edo kontxarekin balio du Iker? Nire erantzunera nahizu? Bentsatu. Liga aurten gue, datorren urten gue, da besti... Aurrengoa. Bai, ja behin onaino helduta eta zelan sufrimentu egin dugun, eta zelan juntan udie, bakigu ondarra bitzarrak kristolako hankasartxe bat egin ebala, baina liga oso tiroan dakogu, eta gura esmizango da, gaur oso ondo ospatu, jan, Gorka bitu zelan zehar galdauen, ondo jan, asko eran, eta ja bihartik aurrera ja buru belarri jungo gara ligarien begire. Ligare, bai, dio entrenatzailea Gorka, baina lehenengo bien arteko tartea, 3 puntutik berako baldin bada, azkeneko egunean erlojupeko izango da. Behar bada, Urdaibairi komeniko zaio bermioan ez irabaztea, pentsa zeari nahi zen esaten, edo alakorik ez dago, hemen ondoan daukanak alakorik ez dago. Galtzia inoiz ez dago meni, aldala irabazi eta igandekoa. Gaurkua inberda disfrutatu, bermeok 6 urte da mazki, eolako egunik bizi gabe eta berriz ez dakizu noiz bizikoan. Urtero etortzeka eta lehen urten irabazi nuen, da emate oizkoa dela, baina ez da oizkoa irabaztia kontxako bandera. Eta gaur disfrutatu, baina gaurko eguna pasatagon, 8.000 metrotetik jetxi, kanpo basea, eta ja azte gure preparatzea. Bai. Gorka Lanberri, eskerrik asko, Azturionak gozatu, gaurko egunerekin, segilanean. Eskerrik asko, bai. Irati Larrañaga, Azturiari eskerrik asko, beste ben, hausnarketa benetan interesgarriak entzun ditugulako gaur ere, eta iratiri bakarrik ez, Ibon, Zuriari eskerrik asko, gaur ere asko ikasituko. Festa bat izan da, Jon, festa bat, bizitzak gaziak eta gozoak ditu gaur arraun zaliontzat, festa